Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, eta egunero bezala, bereziki unibertsitateetan Palestinaren aldeko kanpaldia egiten ari zareten hoi. Naiz eta politikari jakin batzuek zuen aurkako iruzkinak egin. Zeinen garrantzitsuak diren unibertsitateak gure historian. Gaurko egunez, 1933an, arratsaldean, 70.000 pertsona bildu ziren Berlingo Operplatzan. Unibertsitateko 100 ikaslek 20.000 liburu baino gehiago eraman zituzten ara, orga eta kamioietan, baino ez zuten irakurraldirik egin nahi. Henrik Mann, Erik Maria Remarque edo Heinrich Heine bezalako autore ospetsuen lanak hartu eta sutara bota zituzten. Dena zehaztasun militarrarekin egin behartzen. Horretarako, ordutegi zehatz bat bidali zitzaien ikasleen elkartei. 8:30 10:00 hasi behartzen ekintza, eta iluntasuna iristean argi guztiak piztu eta liburuak errebea zituzten. Argia ez da martxa, sua itzali da, baina sugarrak hor dira. Pantaiak dio aldatu egin zara. Ekintzak alegetan modurik bikainenean egiteko eskatu zieten. Izan ere, 11:00 gaueko 11:00 12:00 Deutsche Welle irratiak tokiko konexioekin erreportaje bat egiteko asmoa zuen. 21 hiritan egin zituzten sutzarrak. Berlinen gainera Joseph Goebbels propaganda ministroak hitz egin zuen, ekintzari kutsu ofiziala emanez. Liburu gehienak nazismoaren aurkako ideiak azaltzeagatik suntsitu zituzten. Beste batzuk berriz, egileak juduak zirelako, edo askatasunaren eta giza eskubideen planteamenduak adierazten zituztelako. Helburua nazismoaren aurkako ideien edapena geldiaraztea zen. Erregimenarenak ez bezalako iritziak azaltzen zituen idazle, pentsalari, akademiko edo artista oro areriotzat hartu zituzten. Thomas Mann, Albert Einstein, Stefan Zweig, Ernest Hemingway, Sigmund Freud, Bertolt Brecht, Karl Marx, Vladimir Lenin, Leon Trotsky, Marcel Proust eta Rosa Luxemburg egileen liburuak kiskali zituzten besteak beste. Toda la rosa de Luxemburgo, toda la rosa de Luxemburgo. Estábamos todas cantando en la plaza del pueblo. Mario saca la guitarra y Andrea huele a beso. Irremediablemente azul se está tornando el cielo y no queda cuerda y cuerda y cuerda para subir a verlo. Lo tuyo mío, lo mío es nuestro, hacemos un huerto de sueños. Aurrekaririk gabeko exodoari hasiera eman zion gertakari honek. Kanpotik poeten eta pentsalarien herrialde gisa ezagutzen genuen nazioak emigraziora behartu zituen bere artista eta intelektual asko. Horietako bat izan zen Peter Weiss, gaurko egunez jaiozena. Weiss antzerkigile, eleberrigile, margolari, artista grafiko eta zinemagile esperimental alemaniarra izan zen. Berlinen igaro zuen hartzara eta nerabezaroa, baina Hitler botera iristean bere familia Londresera erbesteratu zen. Peter Weiss, gerra osteko literatura alemaniarraren idazle garrantzitsuena izan zen. Idazkera avantgardea eta metodikoki deskribaetzailea izan ziren bere ezaugarri nagusiak, baita kutsu politikoko dramaturgia ere. Badirudi faxistek suarekiko obsesioa zutela, eta liburuak ez ezik gutunak erretzea gustoko zutela. Eta zen olako gutunak. Gaurko egunez jaiotako idazle batenak, hain zuzen ere, Benito Pérez Galdosenak. Eleberrigilea, antzerkigilea, kronikagilea eta politikaria izan zen, 19. mendeko eleberri errealistaren ordezkari handiena askorentzat. Garaiko Espainiar novela panorama eraldatu zuen, korronte romantikotik aldenduz naturalismoaren alde. Eleberri asko idatzi zituen arren, kondairak dio bere idazki ederrenak Emilia Pardo Bazan idazle galiziarari eskenitako gutunak izan zirela. Tokitan
ahaztu nuen nire izena nire izena zen Gutunak ez dakit, baina Maitasun abesti ugari idatzitakoa da Bessie Regina Norris, ezagunagoa Betty Bright izan artistikoaz. Gaurko egunez zendu zen 2020 urtean. Estatu Batuar soul eta R&B abeslaria izan zen, Clean Up Woman eta Tonight is the Night abestiengatik ezaguna. Bagoazen musikatik zinemara. Gaurko egunez jaio zen Fred Astaire, Estatu Batuar aktore, dantzari eta koreografoa. Bere antzerki eta zinemako ibilbidea 60 urtez luzatu zen. 31 filma antzeztu zituen. Horietatik 10 Ginger Rogers antzezpen eta dantza bikotekide izan zuelarik. Askorentzat, Fred Astaire, 20. mendeko dantzaririk bikainena izan omen zen, eta orokorrean, zinema eta telebistan eragin gehien izan duen dantzaritzat joi da. Eta gaurko egunez hil zen John Crawford Amerikako Estatu Batuetako aktorea, Oscar sariaren irabazlea. Dantzan hasi zen eta 1920ko hamarkadan Metro Goldwyn Mayer zinema estudioak kontratatu zuen, hamarkadaren amaierako Hollywoodeko izarrik puntakoena zen. Baita soldata handinetakoa irabazten zuen emakumea ere. Eta biak, Fred Astaire eta Joan Crawford, elkarrekin aritu ziren 1933ko Dancing Lady pelikulan. Dantza ikasten saiatu gara, baina ez dugu lortu. Dancing Lady, dantza egiten duen emakumea, zinema eta telebista aipatu ditugu, badator lotura. Inigo bilatu hor, aktorea, dantzaria eta urtebetetzea. A ber, itxumpitxiat? A ber. Jo, a ber. Vale, hemen gaurko efemeride garrantzitsuena. A ber, bai, uste dut hau dela, ez? A ber, uste dut. Hemen gaurko efemeride garrantzitsuena, bai. Gaurko egunez jaio zen, Oiana Maritorena Genbe ezagutuko duzuen oski. Hasi berri, Clicker de Mago, Enkale telesaitan parte hartutakoa, Telecinco Hospital Central edo La Sextako, que vida más tristen, izarretan izarra. Edo Txak Planeten! Zineman ere aritu da, Eutxi eta Kosmos bezalako filmetan, Gelditasuna ekaitzan pelikulan, eta baita dantzan ere. Ertza konpainaren Bihar jaio nintzen obran, antzerkian Baibenen eskutik Miaules eta Lotxagabe antzeslanak egiten, edo Txantxaka antzerki konpainiaren Utzi zure mezua seinalearen ondoren antzerkian, Jose Rafatxadorekin Tomaxen Abenturak ikuskizunean, 1000 gauza. Baina ziur ezagutuko duzuela, bigarren kafearen irrati esataririk goxoena delako, zorionak Oiana! Oiana, izukide lastana, gaur be plantxatu dizkidazu arropak, zeintxuko. Niko Oiana pixukide izango nuke, arropa plantxatzerena hori. Hori. Oiana, Galdera guagian, tarteka egingo genioke. gaur behin. Horrendik ez, Janarena ere ez. Nik ere esaten nun galdera. Botatzen ama, Baina, urdangarinen abesti korapilatxua dau, zer duzu, baina gaur triste ikusten zaizu, maite altzatxu nobilloak. Opa! Aki, eskuartean zer daukan, Eskuartean lore sorta! Eskuartean lore sorta dauka. Eta nik esan behar nuen, honea etortzia ze sakrifizio nere urte betetzian, lanea etortzia, baina nola esan ezagitori olako lore sorta batekin, Izango nuke. Ai, ama, eskerrik asko. A ber, Oianen, non egongo zara hemen baino hobeto. Guazen aztertzera, nolako izan zen Oiana jaio zen eguna. Ba, egunkarien arabera, egun garrantzitsua izan zen. Jaio nintzelako, ezta? Jaio zinelako, bai, baina bestalde, Bartzelonako mediku batzuek bihotz transplante arrakastatxoa egitea lortu zetelako. Espainian, bigarrena historian. Gainera, Bulgariak erabaki zuen Los Angeleseko Joko Olimpikoetan ez zuela parte hartuko. Eta egun hartan irratitan gehien entzuten zen abestia, hause zen Phil Collinsen Against All Odds. How can you just walk away from me when all I can do is watch you leave? 'Cause
Ai, horrela atera da hoien hain goxoa. Noski. Pentsa, irratian hau bazen. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now. There's just an empty space. There's nothing left here to remind me. Baina bere urte betetzea ospatzeko lanean jarri dugu Oiana. Zein gonbidatu duzu kafe utxera, Maritoren Andrea? Andurina Zurutuza gonbidatu dut. Bigarren kafe hartzera dator, lehenengoa hartu baitu dagoneko gurekin. Eta harine asko ere elkarrizketatuko dugu. Zirko txoskoko kideak bere azken bidaia kontatuko digu Fixajaran izan da Tindufeko Saharako kanpalekuetan. Gainera, agurtzane belauntzaran dator, bera ere Tindufen egondakoa. Kontatuko digu nola oporretan dagoela burua modo avion jartzen duen. Eta oporretan beti egin behar dituen gauzetaz hitz egingo dugu. Eta noski, agendare prestatu dute. Asteburu honetan eguraldi ona dator eta jakina plan ugari. Zoragarri. Aizue, maiatzak 10 ditu gaur eta ostirala da Oiana Maritorenaren urte betetze eguna. Ongitorri guztioi bigarren kafean zarete, naiz irratian. Zuekin The Lady on the 30s, Oiana Maritorena genbegunon! Egunon! Zorionak! Eskerrik asko! Ai, pixpexina. Zuekin The Lady in the 20s. Goiuri ezeiz daran, egunon? Egunon! Nahi bai denok hemen, Bai, ez ba? Hogeita 8 ditut? Ui, oso gaztea zara urteak kentzen hasteko Goiuri. Ez ba, baina... Hori oso seinale txarra da. Ez, ados gaudela, mundu guztia ados dago. Pandemiako 2 urteak ezabatzeko modukoak dira. Beraz? Gazte, beti gazte. Beti gazte gara, Hoxe. 28. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 778 du. Maiatzak 10, goizak 10 eta 16 minutu. Guemen 3. Zuek milaka eta denon artean osatzen duguna, gauza bea, antzekoa, milaka eta 3. Ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete. Naiz irratian. Goizeko 10 eta 17 minutu eta gaur eguna behar bezala abiatzeko, adibidez, hauxe. Badirudi mundu guztiak dakiela nora doan, hainazkar korrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina espero dute miraria eta ni beste egun batez isilik. Denok begira Goizeko 10 eta 18 maite duten tartean gara eta gaur urteak betetzen dituen Oiana Maritorena genbeek abiatu beharko du maite duten tartea ostiralero bezala. Agian oparia izan ziteken ez hastia, baina bueno, lasai hasiko naiz. Ez. Baina zer esan dezakete, esan pentsatu gabetorri naiz, baina bueno, nire urte betetze eguna izanik, uste dut pixkat hori maite detela, ez? Egia da, bueno, nahiko urte borobila. Kopuru borobila bete dut, eta badaukan ere zalantza horrek eragingo ote didan edo ez, baina bueno, behintzat gaur egun politia, mezuak jasotzen ikuste beti politia dela, naizta mezu batzuk mugitu ere egiten zaituzten, zentzu askotan, baina, bueno, nik uste jartzen zaituztela ez, mezu batzuek, bueno, denboran ere kokatzen zaituzte, zure bizitzan pasatako momentu asko etortzen dira, eta bueno, hori mugitzeko modukoa da, baina uste mugitzeare bizirik gauden seinale badela, egunkitzen garen seinale, eta
politiaren modu batean badela, ez, mina egiten ez duten bitartean, eta gainera iritsi, eta niri lanera nire urte betetze gunean etortzera gustatzen zait. Bai, normalean da klaseak ematen aritzen naizela egun hortan, baina gustatzen zait nire ikasleekin konpartitzea, azkenan nire egunerokotasunean behaie dira oso garrantzitsuak, eta zuek ere astean behin oso garrantzitsua zeate. Astean behin bakarrik astean behin lanagatik, baina ez bukatu, astean behin gara garrantzitsuak. Baina astean behin lanagatik, baina bestelaren ere bizitzako parte bazeate, eta orduan maite dut ere hor konpartitzea naiz eta mikrofonoan alde hontan egon, eta ez daukagun gozatzeko igual aukera hori, baina aurkituko dugu Goiuri, ez da tartea, aserretu intzai Goiuri nigo. Nik irudikatzen dut orain Oiana Donostin Alde Zarren taberna baten da esaten diote. Aizu, zemuzko da Inigo Asensio? Astean behin nere laguna. Laguna zeharo, astean behin. Ez da hori, esan nahi duen momentu ontan, Eta Goiuri orduz bakarrik. Agurtzane belontzaran egunon! Kaixo! Aspaldiko! Kaixo, emozionatu naiz. Ez, mikro etxitazion. Eta txaizontzun. Horren diasen dirikingo jo, eta agurtin guetz, emakume hau. Nik ere maite duzuekin egotea. Ilabetean behin izango du orain. Bueno. Ez, baina eskerrik asko, eta kriston, men lore sorta oparitu diazu, eta posposinoa. Eta gia da, posposi jartzen naizela olako gauzekin, eta orduan, hortxe, etxean eukiko zaituztet, 100 gogoratzeko, 24 orduz. Baina eskerrik asko, eta eskerrik asko mundu guztiai, eta jazta, ez? Ni emozionatu naiteke bere alainigo musika, edo zeo. Izarroren galdera hau pixkat da desegokia urtea betetzen dituen norbaitentzat segun eta urte betetze horrekin nola moldatzen den. Ez dakiz zenba denbora daramadan hemen. Hombre, Oianak oso garbi dauka zenba denbora daraman hemen. Bai, baina askoz gehiago geratzen zaitu orain gozatzeko eta bizitzeko, Bueno, bagurtzane belontzaran hemen hasi da hitz eta pitz, eta galdetuko digu zein den bere maite. Eta prestatu alden, agurtzane? Ez, baina nola maite ditut asko ditudan bizitzan, bat aukeratuko dut. Bale, proizatzeko modu nahi zorun, bale. Bira, gaina pentsau dut, oian hasianen, ara, nik ze maite dute esango dut, da, duela, bera, justure atzo, gure baratzako pareteko txulon, badauka hor txulo txiki bat, eta duela 3 urte, kaskabeltz batzek kabie jarrizun. Ara? Eta egon geha 3 udaberri kaskabeltze bikote hori etortzeote dan edo, antxe, txuloan behi da, eta deskubritu dugu kaskabeltzak aurten, baratzako pareteko arrizko txulo hortan kabie jarriula eta handarela. Horren maite dut nola baitere, askotan uste dugulako gure etxean, inguranku bakarrik gehala bizigianak, eta askotan, bakarrik nau, ez gaude bakarrik, kaskabeltzak etorri dira gure baratzera, kobieikia, sorbeltzak eta enarak teiatuan kabik dauzkea. Eta gauetan, karakol mordo bateatzen da euriten dunen, etxeatarin, beraz, maite dut animali hauekin nire bizitza konpartitzea. Imaginatzen duzu animalioiek ari direla behaien artean, kaskabeltzak behaien artean esaten, jarri zaigu hemen bizitzen familia bat, gure etxera etorri da familia bat. Hori pentsauko dute. Daukate, hemen ume bat daukate, eta hemen ibiltzen dira, hueltaka gauzak egiten geho, batzutan desagertu egiten dira, bidaia atzera, edo ez dakit migratu egiten dute. Eta irratira joaten dira itzaitera. Baina nik pentsatzen hon nire etxea zala, eta ni bakarrik bizin itzela, eta familia bat eben. Okupak etorri dira. Okupak gara. Eta karakorak bakizu ze pentsatzen duten barraskilloek, ze ondo agurtzanek baratzen letxua jarri ditula, landatu berriak, ze juten dia prozesion gauetan, zoragarria da ikustea paretan gora nola datozen, eta, pixka bat sentitzen naiz, ezagutzen dezue Gerard Darrell, nire familia eta, zan, nik uste 20. mende hasieran, erdialdean edo, Inglaterrako familia bat grezia juntzan bizitzea, eta nahi gaztena, oso berezia zan, ze animaliak bere familia zan. Nola zan?
mi familia y otros animales, zerbait bere liburua. Eta orduan Gerard Darrellek animaliak piloa maite ditu, eta bizitzan lehenengo animalia edia, eta gero bere anaiak, eta bere amatxore bai, animalien pare, baina, pixkate Darrell bezala esan ditzen, ez Darrell Darrak bezala. Eta gainera badago, serie badago? Bai. Los Darrell. Benetan ikusi. Ez que aurrekoan ikusi nuen, sareetan, jendea aipatzen ari zela Los Darrell, eta ez esaten zuela jendeak. Los Darrell eta Doktoren Alaska bezalako telesaiek hainbesteko arrakasta daukate, komunitatearen zentzua ere irudikatzen dutelako. Bai. Eta nik uste dut jendeak horregatik ikusten dituela behin eta berriz. Eta hori esan zuen duela gutxi norbaitek, ez dakit Gaizki Izagirrek, ez dakit nork isa sarean eta esan duen. Ara, telesaio ikusi beharko dut, ba? Ikusi eta liburuak mai gainen dauket irakurtzeko, baina agian udara nuprotan irakurko dut. My Family and Other Animals. Hori da. Bai. Hoxe, nire maite duta. Discovered you like the first man on the moon, but you came out the blue. Oiana Maritorana joan egin zaiguz, irratiko atarira etorri zaizkio zoriontzera. Bai. Ara. Eski izarra izatea zer dene, Maite dutelakon. Bai. Bai, egia esan, David gure izarra, Bai, ez da, autografo sinatzen eta hola, bai. Hemendik gure txatean egunon, gaur eguraldi ederra, Gasteiz ezautzeko, bai, Gasteiz ezautzeko eguraldi ederra. Beste ozein dugu ezautzeko ere bai, baina Gasteizeako kateorikoa gurka. Bihar urteko kontzertua ikusiko dut, bulego, behingoz aurreko nez nintzen jun, ontan bai, azegogok dantzaiteko. Oiana, zeiruitu familia, antzerkia gero aipatuko diguz, diodan bezala, hemen atarira, torrezizkigu zoriontzera. Edita Brokosek, egunon gaztiak, Oianari zorionak, urte askoan, oso jatorrazea, bla, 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 bli, gainera grosekoa, bai, noski gorka. Zuri berdin emango lizuke, martuteneko balitz, zango zenuke gaina martutenekoa, eta balitz, ez dakit, soraluzekoa, gaina soraluzekoa. Iaizi alproja. Negan altzelaik egunon, Oiana zorionak, ondo pasa zure eguna, gumenari gara, baina Oiana atzegu entzutenari, ez dakit, zenbat denbora dara madan hemen, baina tira, zorionak Oiana indiokerrek, bai, oso ondo, gero esango dio Oiana, zoriondo zaituzte askok, baina goiuri ezeiz arandiek, bere maite duta esan marko digu. Ados, begira, nere maite duta da, zure ingurukoak, ez da gertatzen pertsona askorekin, ezin izka delako, baina zure inguruko hainbat pertsona, hain ondo ezagutzen dituzunean, badakizula, egunon nola esaten dutenaren arabera, ondo edo gaizki dauden, WhatsAppean ze tono erabiltzen dutenaren arabera ondo edo gaizki dauden, intimitate maila hori, nik horri intimitatea dituko nioke, pertsona bat hain ondo ezagutzea, zer dezu Inigo? Batzutan ni sartzen naiz hemen posposibo izetiken egunon, eta azten da, zer dezu? Zer ez da? Bai, eski, auta besteta. Azten da, nire aldartea eraldatzen, petxiren manipulazio estrategiak bezala. Ez, baina ondo naula bat. Baina esan dezu egunon tono arraro bat. Joder. Eta baina gero beti da, ze gero beti kontatzen du. Urrengo gunean tortzen da, eta esaten du, eske, atzo honekin asarretu nintzen, edo, eske, atzo, haze estresa, edo... Sinesten diot. Bai. Gusten, bai. Iezi, ez alproja. Baina egia da. Eta horon, maite dut hori gertatzen denean, gogorarazten dit, txikitan, etxean egonda, etxeko sofan botata, entzuten nuenean igogailua, eta banekien igogailuaren atea, ze indarrarekin isten zenaren arabera, aita edo ama zen zetorrena. Ara. Inigo, orduan kontuz pausoke nola eman neska honen horren, Ni kontrolatuta daugat Inigo, ez ustezu. Hainbeste ordu pasatzen ditugu hemen irrati santu hontan, bai, badaki dela. Eta beak esango du ez, baina gaur egunon oso arraro esan du, Eta gero galdetu diotze, eta esan dit estresatuta. Banekien nik zerbait? Banekien. Ba hori, ez, maite dut, lagunekin daukazunean, konfiantza maila hori edo intimitate maila hori, eta nabaritzen dituzunean, eta hasi naiz WhatsAppez ere... WhatsAppeko horrek asko harritu nahu zen. Nik nerik egin egiten ditu horrek
ni nagonean aldartze txarrean, bestearen mezua gaizki ulertzea, baina, bueno, hori. Bai, puntuazioaren harridura ikurrak eta nola, jendak nola erabiltzen ditun hor ere ikus dezakezu. Bez, hori maite duta, ingurukoak ondo ezagutzen dituzunean hor sortzen den ez dakit telepatia hori. Ara, bale. Ez da inogok maite dute izoratu diden. Azuk egin guzen nukeen bezala xe. Intimitate maia hundia dago. Bai, elkar ezautza alde bikoa da, ez ustezu. Ez zera. Eta zer maite duzuzuk? Banoa, hemen agurtzen ari zaizkigu, eta, dena... Oian, hemen, zorion mezu piloa daude zuretzako, Puf, nola hauen txata. Pila bat. Zorionako jana, ze jatorrazean gainera grosekoa esan du gorkak. Oi, gure lankio batek dio. Baina beste aldeare bai, irire tankera emate zainta, ez den ezer esaten. Hori xeari nintzen esaten ni, eskerrik asko Julen. Every single wish she'd make, from shooting stars to birthday cakes, every lucky charm she'd say was for the great escape. Nere maite duta da tarteka gertatzen dela, egokitzen zaigula etxe honetan txirrindularitza kontatzea. Eta gaur emakumezkoen itzuliarekin ariko gara. Bide batez, Julen Goikoetxebarria gozu entzuten ari zaigula azaldu beharko ditze pasatzen den Niebiadomarekin, azkenean ez dagoela lastraketi irteran, eta izarretako batzuk azken orduko kalean ditugula. Baina, tira, maite dute badirela laguntzar batzuk bakarrik ikusten dituzula horrelako kontakizunak egiten ditugunen. Gero urte guztia pasatzen dugu bazkaria din beharko deu, turra kontatzen dugunok, eta uta beste, eta gero urtea joaten da. Eta urtea joan, eta etorri, eta ez dugu horrelako itzordurik egiten. Eta gaur, hariko gara kontakizunean 12:00 ordubietara, bigarren kafea bukatu bezain pronto abiatuko dugu, sora, barkatu Elgoibarren, leheno sora luzerekin hasinez brometan gorkarekin, Elgoibarren amaituko den lehen etapa hau, eta hemen Julen Goikoetxeak gaur kale egingo dit, bidelagun ez dut izango, baina Aitor Ayerza, Emaitze Izagirre, aspaldiko laguna, bani uste dut ziklismoan infantil mailan enbilenetik ezagutzen dudan tipoa, izango ditugu hemen estudioan, gainera Zurin Iglesia zuzenan izango da Elgoibartik, bihar ere Laboral Kutxako ibilgailuaren barruan izango dugu, lasterketaren ondik norakoak kontatzeko, beraz, hori da nire maite dut, horrelako elkartopatze horiek. Eta maite ez dudana da, Niebiadoma ez dagoela, eta Julenek dion bezala, gizona, pena, hiri katarzina Niebiadoma esatea gustatzen zeikenakin. Poloniarraren izena esatea ez da errexena, baina asko estimatzen dudan ziklista da, eta bere izena esateak ere ematen dizu alako estres puntu bat otzutan kontakizunean ondo datorrena. Esan berriro bere izena? Katarzina Niebiadoma. Erra. Eta orduan horrek ematen dizu, lasterketa buruan une honetan Katarzina Niebiadomaren erasoa, horrek ematen dizu, AOBT uzen zaitu. Katarzina Libanoa. Ez, Niebiadoma. Bokalen bat jan egiten dugu beti. Bai. Kasia da bere ez izena. Eta kasi errexagoa, ez da? Kasi, bai. Baina, niri gustatzen zait, izen osoa esatea. Eta horregatik, bromak izaten ditugu. Bai. Katarzina Niebiadoma. Eta beraz zer daula, ospetsuena? Ez, baino, nik uste gure itzuli honen irtera lerroan, joan den urteko irabazlearekin, Marlen Roiserrekin eta Demi Bolerinekin batera, akaso izarra hundienetakoa bera genuen, eta pena da, baina ez da izango irtera lerroan, atzo gaueko informazio dugu, azken bi turreko ediziotan 3. sailkatu den emakumea, brontzezko domina eskuratu zen munduko txapelketan, beraz, ziklista hundia, eta nolabait, nagusitasun hori ez, hautagai nagusienen aurrean izan genezaken aukera horietako bat, baina guztia kontatuko dizuegu gaur eguerdiko 12:00 aurrera. Nik gero 11:00 desagertu ingo naiz tartetxo batean. Asensio bat dago? Frantxesa? Laura Asensio? Zure familia izango da? Ez, igual Osabashi naziona. Zuk bak izan den Osabashi nazio? Ez pa. Sinazio, Asensio. Errostegi bat martxan jarrita gero There is no planet B kamiseta eramaten duen politikari gorena. Da hoi zer dezu, odoleko inigo. Baina askotan galdetu diate. Bere etxetik 50 metrora jaio nintzen ni. Alegian ere bizilaguna izan zen urte askotan. Araba? Bera desente helduagoa da, baina Araba? Eta horrean jende askok lotura, auzo berekoak, eta baina ez da horrela.
Goizeko 10:23 minutu ditugu, eta nolabait abiatu beharko dugu gaurkoa, hemen Txema Solana Arrondok esan digu egunon, ostirala, bai, ikaragarrizko ostirala daukagu hemen, baina gurtzane belauntzaran, modo avionen jartzera, torre zaigu. Bai. Beharra dauketelako bai. Ez, barkatu, hemen Julen hasi zaigu, hemen gauza kontatzen da, hola geratu nahiz, Bai. Bale, nigo, Barkatu. Zugere jarri modo avion. Modo avionen jarri bar gaituzula, agurtzen, Hori irakurri du nik bintzat. Eta hegazkinik hartu gabe. Merke. Ze azken baten goiurik, goiurik eta inigok zu konbidatzen dauzu, etorri gurea bidaita zitzeikia eta jane harten, bidaiak, si ez naiz asipaldi jun zertazitzen behar dut, eta orduan, egie da, modo avion euskera jatorrea nola litzateke? Egaldi modua, ez? Egaldi modua edo. Egazkin baino egaldi. Egaldi, egie bai. Bueno, kontu edan. Egaldi modua? Egaldi modua nahi etzaita asko gustatzen. Pentsatu behar dugu beste bat. Baina jarraitu. Hau da, encefalograma 0. Bai. Bueno, kontu edan. Bidaiak. Eta nik nire buru izaten, ez da zua espaldi bidaiekin agurtzen, bidaiek bere... Ez, bidaiak duen zera guzti hortan ez, eta neharten atzo pentsatzen, eta zu bidaietan zeiten dezu bagurtzen, Eta esan nun, nik hauxe galdetuko diet, nire irratiko, lagun maiteei, lagun kutxunei, ostiraletan asko maite ditudanei, bai? Beraz, adibidez, badago jendea, urte guztien irakurtzeztuna, eta, haizu, eskubide guzti okela. Baina, harako baten, bidaietan edo oporretan irakurtzen duna. Zuek zailkarpen hortan zaudete, zaku hortan zaudete, edo ez zaudete. Ez, nik urte osan zehar irakurtzen dut, egia dagian oporretan denbora gehiago izaten detela, badibidez ondartzara joaten naizen momentu horietan aprobetxatu iten detelako irakurtzeko, eta igual gehiago irakurtzen detela esango nuke, baina ni urte osoan zehar irakurtzen saiatzen naiz, eta gustatzen zait. Hola, nik gauean adibidez irakurtzen dut. Oporretan ere bai? Oporretan, agian gauetan nik idatzi egiten dut eguneroko batean bezala, eta orduan igual irakurri beste momentu batzuetan esango nuke. Bai? Bueno, taitu. Nik gehiago bidaietan, urte guztian zer irakurtzen dut, baina bidaietan bete. Ez bada, hegazkineko orduak azkarrago pasatzeko, gustatzen zaidalako izugarri, jubilatuen atxedena. Hau da, jartzea igerileku ondoan, hamaka batean etzan da, liburu batekin, fotosintesia egiten, eta liburua txaka irakurtzen. Orokorrean, guilty pleasure diren liburuak. Hau da, orduan, enaiz jartzen guilty pleasure. Horrekin esan edet, ez direla liburu. Plazer errudunak edo, ez? Hori da, ez dudala hartuko, ez da gitor daukagu Janaren tindarkeriaz edo Pasoliniren antologia. Oiek ez dira. Enaiz hori irakurtzen jarriko. Jarriko naiz irakurtzen, ez dakit, historio bat nola dagoen nerabe bat abeslaria dena eta bere klasekidek ez dakite eta orduan bapatean iristen da mutiko bat eta musikaria da bera eta orduan talde bat sortzen dute eta arinagoak, irakurketa arinagoak. Irakurketa arinagoak. Nik, errarketu inigo. Ez nik esan nahi nuen, nik goiurik aipatu du igerilekuarena jubilatuen ze hori, niri asko gustatzen zaidala, igerilekuetan agian gutxi egoten naiz, baina irakurtzen egotea hankak uretan ditudan bitartean, edo igerilekuan, edo arrokatxo batean, eta itxasoa, edo, ura sentitzea bezala. Nasketa hori izugarri gustatzen zait. Ze exzentrika. Ez dakik gustatzen zait, ura eta bitartean irakurtzen egotea. Plazerra irutzen zait. Begira. Kontua da, liburuen gehiago atea detela mai gaina, ze atzo sare sozialetan jarraitzen dudan liburu denda batek jarrizun. Hemen ditugu udarako liburuak, hau da, oportan irakurtzeko liburuak, eta zen azal harinekoak, orduan, nolabait ere oporren inguruan ere liburutegiek ere badutela, ez? Oporretarako liburu horiek erosteko, irakurtzeko, eta, hoxe jakin nahi irakurtza dute duzuen, edo ez, ze batzuk
ez du irakurtzen da, urte guztin, Hor konzentratzen dute, ez da? oso ondo, ez? Bai. Ziztu xamarren bizik, hor jartzen dira egaldi, modu egaldian, ez? Edo, nola esan deu? Bai, egaldi modua esan Egaldi du. moduan, Jurik. ez? Eta Egaldialdia esan ditut hemen, egaldialdia? txatean, pixka denetarik. Horrekin, udaran irakurtzarekin gogoan dut gaztetxoan nintzenean, nire klasekide bati, gurasoek esan ziotela, udan zehar irakurtzen zuen liburu bakoitzeko 10 euro emango zizkiotela. Jesus. Eta nik pentsatu nuen. Zenbat emango liaketen dira. Ja, baina ze diru duna izango nitzaken ni. 10 euro liburu bakoitzaren gatik, enuke beste zer egingo. Oza, irakurri bakarrik, ez? Eta irakurri bakarrik, eta pentsatu nuen. Ze bitxia, niri igual egin behar didate 10 euro eman liburua utzi Eta beste zerbait dira. eta kalera ateratzeko. Eta kuriositatez, lagun horrek zemat liburu irakurri zituen uda hartan? 8. Begira, Bueno, 80 euro. Ez da txarra. 8. Hori izan zuen, Irakurri zuen? iraian Ikusi beharko ikastolara da bueltan, zemat horrekoak ziren. Ja, hori izango. Galdetu beharko zaio. Goiuriren gurasoek berren urutzi zituzten liburutan udara hartan. Ez da egia, Hortxe biliko zan? egia. Inigo eta zuk, ze esan behar diguzu? Zerbait esan behar diguzu? Edo ez, karo, hemen, zuk beti daukozu zerbait esateko. Aber, inigo, ze kontatu behar diguzu? Jo, egia esan, nuen kontatu nahi, ez. Egia zu oporretak gutxi jute zela, ze zuk beti lanentzara. Hoi da. Horretaz hau beti estresatuta eta horregatik Ia beti naizela- dakiko jurik zaudela egun Oso optimista naizela, ze bidaietara noanean beti sartzen du libururen bat motxilan. Da jundet horrik ez da? Bai. Baina atera ez liburuari erakutsi diozu Paseatu du, ez da, bai, bidaiatu du. Ez, normalean eramaten ditut bi liburu. Gainea, Bat oso optimista eta bestea realistagoa. Ja. Bat, tartetxoetan irakur daiteken horitakoa eta bestea pizkatola como sendoa. Eta normalean sendoagoa den hori hortxe joan etortzen da. Eta harinagoa den hori, normalean hegazkinean edo momenturen batean ateratzen dut pixka bat. Baina gutxi irakurtzen dute orokorrean eta bidaietan geixiago, baina gutxi ere bai. Eta beste kontu bat, dirudin ni etorri naizela zuei elkarrezketa egitea. oso ondo. Asko gustatzen zaigu elkarrezketatuak izatea. Baina, ze ondo. Bai. Beira, nik bereziki oporretan, oporretan izozkik jate ditut. Baina izozkik izateko hola, pistatxunak, eta gero jute zela izozki den data, dazkezula hor, tarrinatan ez dakizen bat zapore, ez dakizen bat kolore, eta nervioso eta guzti jartzen ez. Da, gero baina beti eskatzen pistatxoa eta jogurra. Baina ikasiko ez ba, noiz bat ez. Ez, dauzkezu hor, kinder, ez dakizer, galletas oreo, osea, dena, ze zapore, denak, imaginat, ezin dien guztik. Eta gero nik pistatxo eta jogurra. Zuek? Aurrekoan euginun esperientzia pixkat bitxia, Ara? izozki postu baten. Ara? Asteburu honetan PortAventuran izan naiz. Jesus jundeturri? Lagunekin, bai. Bai, astebururako jo ginen, PortAventurara lagun bat ezkontzen da, eta bera oso PortAventura zalea da. Hori bai dela aventura, ezkontzea. Ezkontzea, hori bai dela aventura. Eta esan genuen, bueno, despeia soltera edo dena dalako hori, PortAventurara joango gara. Eta han, claro, ni ezin naiz gauza askotan montatu, eta orduan beste lagun bat aurduan zegoen, eta berak ere ezin zituen, Dragon Khan eta Shambhala eta horrelako baten, gaizki xamar. Eta berarekin nengoen, besteak hilaran zauden bitartean, eta izozki arostera joan ginen. Eta non joan nintzen, eta esan nion, han izozki saltzaileari. Izozki bat, kuki eta krema de kakahueterena. Eta esan zidan, kuki, eta esan zuen, eta bigarrena? Osa, zesan diazu, kuki eta beste zer, eta esan nion, krema de kakahuete. Eta erantzun zidan, ara? Hori erantzun zidan, ara? Eta zerbitzatu zidan, ordaindu nuen, eta bueltatu nintzen, desan nion lagunari. Baina jatzen berdin jan. Aizu, ze esan nahi du honek? Ez dut ulertu interakzio hartu eman hau. Zergatik? Ara. Izozki saltzaileak. Kuki eta ze gehiago? Krema kakahuete. Kakahuete kremak paltzeuken, hola, zeaik, esan nahi zut, estrenatu altzeon, edo hondiken, abai, estrenatu altzeon? Agian inok ez zulakon eskatzen, da, goiori juntzalakon, dragonkaren montau beharren, izizki hartzen. Eta oso goxua zeon, baina gero geratu nintzen, horren, buruari bueltaka. Zergatik esan dit izozki saltzaileak, ara? Baina, ara, gaztelaniaz izan zen, eta esan zidan, baia. Baina olako tonuakin zeiten, eta aurpegi horrekin. Aurpegia ez, baina tonua bai. Goiori, zezu tonuak asmatzen eta tankera hartzen horrekin, aizean esageratzen edo egia da. Egia da.
Baia. Baia, agian esan du, baia, ze ondo, kombinaziona. Ez izan, baia, ze ondo. Ez. Bueno. Baina, bueno, hauxe kontatu nahi nizuen, Bueno, niri ere behin, iaz, Sardinian uste, izozki dena batera ere joan nintzen, eta bertan bazegoen ez dut gogoratzen zapore berezi bat, bertakoa. Eta nik probatu inain nun hori. Eta uste esan nio nasketa bat, niri beti gertatzen zait, zure antzeko, bi zaporeko hartzen dut, eta originala izan nahi dut, baina beti urrarekin bukatzen dut. Ai, oie, maite. Eta bigarrena ere uste dut beti, edo gaztatarta azken aldi hontan igual nun baina, venga, gaur aldatukoet, eta eserre. Eta Sardinian uste dut, nahi nula probatu bertako zapore berezi hori, eta igual esan nion bestea urra edo, ez nulako aldatu. Eta aurpegitxarra jarri zian, santzian, bueno, ez da inglesez esantzean, o gazteleraz. Baina, bai, etzian ere oso aurpegi hona jarri, eta enintzen erosoatea esanun, ai, nik hau nahi nun? Ez pixkat, hola, bai? Baina normalian izuzkiak asko gustatzen zaizkit. Agian asko dakite eta dienetan daudenek zaporei buruz eta esango dut, eta igual pentsatze dute ze... Bai, nasketa, raroa, ze pertsona raroa, ze guztua raroa. Hoi izango dela, bai. Jo, baina ja hartzen ez dut esatezu, bueno, bai, igual... Janingot, baina ez tezu nikenun berdin jan. Ez da nik ere. Bai. Bueno, ez zen originala, jogurra pistatxoa eta egia da, urrak eskatzen ditut. Ze pistatxoa ez da beti goten. Ez hori esan behar nun, ez da oikoena. Eta aurreko pistatxoan eskatu nun, ze Bilboa jonitzen da, netzako oida oporta juta bezala, bide bat ita bezala, Bilboa juta bidei bada, markatu, eldu endikatea eta Bilboa juta da bidei bat. Bero haitezun eskatu nun, zeuden kolore guztietako izozkiteanik berrize pistatxoa eta jogurra, originala. Baina egia da, pistatxona, esan baziaten zala intxaurrenare, ala izango zala. Ez zoken pistatxos, berdea za, baina... Baina, zaporia ez. Baina, bueno... Hemen, txatean diote, nire nahiko klasikoa naiz, beti limoizkoa. Bai, hori ere izaten da. Hori bai dara klasikoa. Bai, oso klasikoa. Oso klasikoa. Bai, pistatxoak beste zeu zedu behintzat. Ze klasikoa gehan. Bai. Ze beti, ja ni senyora ba naiz. Nire gaurtik aurrea bai. Igual ba nintzen. Nire amak beti vainilla eskatzen du. Oi, bai. Ai, eske oso ona da. Eske vainilla ona gauza erra da, Baina hori da senyoretan senyorena, Senyoretan senyorena, Bueno, baina ni ados nago, oporretan izozkia jatea, beti. Bai. Eta zuek, oporretan jute zatenen, ni baukat laun bat, urtero bikini osteuna. Esan, neska zema bikini azkanik armari hortan, da, zuek hola, prepatzen zue hola, ze holako inpetukin, holako gogokin, bestuarioa, eta hola, oianak ez, eta goiurik ez da, inigo buru arraskatzen nahi da, osea, ez da, nik aitortu behar dizut, pixka bat baiet. Bai, baina maleta tamainan arabera nila oso mugatua juten naiz, orduan uste... Bikini batek ez du asko okupatzen. Ez, baina uste nuen esaten zenula guztia. Ez, bikinik. Neri gustatzen zai bikiniak akaso nik desiente ditut egia da, baina igual, baina aspaldikoak ere mantendu ditut, Neri gustatzen zait, oporreta juten naizen lekuan aurkitzea agian bikini bereziren bat. Bertakoa edo... Gero agian urrengo udan jazteko, ze ja igual bukatu da uda hemen. Baina... Zehose berexia bertatik ekartzea gustatzen zait, eta bikiniak batzutan ekarri izan ditut. Bai, Edo igual goiko zati bat, edo... Nik badut lagun bat, juntzan Brasilia bikini parragarri batekin esen. Neska, hoi botazan, ja, kontainerrea reziklatzea da. Ez. Jungunez Brasilia bikini honekin, eta Brasilia hainbeste bikini dauden, nik bikini bat eusikoet. Zuek ez dakizue ze lata bikini probatzen. Bat ez zitzaion ondo gehatzen, zekau... Oso desberdina dira, eta gero beko partea ere, bestu azkeneko egunean, hemendik emantzun bikinia han, utzizun zaborrontzian, zeia etzeuken nundik heldu, eta bikini gabe etorri zen. Bai. Ese bikini bat erostea oso esperientzia traumatikoa da, Oso, badaude bikini batzuk, ikusten dituzula eta esaten zau politia eta gero jazten duzu eta bapatean goiko aldea erraldoia eta bekoa txiki-txikia edo alderantziz eta esaten zau. Gaina bikini eustezunen zuri-zuri otez. Hori ere Udara bukaren agian, baina beraz ez, nik bikini, porretara noa eta bikini bat erosi behar dut, ez nik badauzkat bazkeneko urtetakoak eta listo, baina zerbait estreñatza gustatzen zaite. Bertan, hemendik zerbait estreñatza gramatia. Bai. Zerbait horrela. Argazki gutzutan berdin hau jantzita. Usted urtero arropa berdinak gramateitu da laulako oporreta. Nik egia esan, aprobetxatzen dut galtzerdiak erosteko.
Galtzerdiak? Nik galtzerdiak puskatu egiten zaizkit, galdu egiten ditut. Xagutxoak egiten dira. Eta orduan, atzo esan genuen, atzo zen, galtzerdi. Zerbe bat itzein du galtzerdien inguruan, atzo bertan izan zen, ez? Galtzerdi galduen mundu eguna, izan zen atzo, maiatzak 9. Hori ofiziala da? Ofiziala da, bai. Dana dakagu ofiziala. Egun ofiziala. Eta hori galdu egiten zaizkit, gero eramaten ditut beti, galtzerdi beltz bat, eta galtzerdi txuri bat, eta bueno. Baina hori modan da, hau? Bai, baina egiten dut ni pixka ez modaren gatik, baizik eta desastrea naiz, eta goizan korrika janzterakoan ez dudalako parea topatzen. Eta orduan, aprobetxatzen dut, guain, bidaia, ez da inora joan behar dugu, eta esaten dut, galtzerdi pare bat erosi beharko ditut, oain gero, normalean bidaiatu lagunekin bidaiatzen dut, eta maleta eta logela konpartitzean, lotxa pixkat ematen dit, eta orduan, aprobetxatzen dut galtzerdiak erosteko. Beraz, niretzako bidaiatzea zeharo beharrezkoa da, ze bestela, enituzke galtzerdiak edukiko. Ara goiuri. Bai. Orduan, galtzerreki usteko lehenengo bidai bat planifikatu behar duzu. Oida. Eta bidaia hori baldin bada leku bat non zapatillak eta asko erabiliko zituzun, ez dituzu agian galtzerdiak beste behar, ala ere erosiko zen duzke. Galtzerdiak beti behar dira. Bai, baina, agian sandaliak eramate dituzu batez ere eta baina, abioien igual presko itxeu eta abioiako bakarrik sikirare. Bai, baina ez dituzu 10 galtzerdi pare beharko igual. Baina 10 ez ditut erosten, gutxiago, baina erosten ditut. Bidaia guztietan behar dira galtzerdiak. Edo gauetarako, edo bidaian bertan egin behar duzulako, hemendi bueltaxka bat, hegazkinerako, batez ere hegazkinetan fresko egiten du. Garai baten ematen zuten, ez? Garai baten gogoratzen dut Turkish Airlinesekin. Gazte ginen, galtzerdi honik nun bat eman ditun. Bai, nahiz batzen. Ni galtzerdiak uste egaldiren batean eman izkiatela. Ala. Eta zerbait gehiago lastutxetxo baten. Ala. Nik badakizu nundeten guztoko galtzerdik erostea, aina bidaien kontunekin lotuta dijo. Museotan. Aiba. Ara? Ze egia esan, ni museota asko ez nez juten, baina juten ez, bidaia edo porra naitzekin edo Tolosa maduke museo zoragarri bat, eta ni museo zoragarri horta, txontxon gehien museoa junez, bisita torre zaitenen bakarrik. Nire burua da, desastre bat naiz, bai, orduan, museota jutea ere da, zerbait berezia bezala. Eta museotako dendeta juten, museota jutea berezia da, baina dendeta jutea politagoa da. Eta horren dendetan, egoten diak, olako souvenir politak, nola baitere, museoko erakusketakin zer ikusia daukatenak, eta horri izaten diak galtzerrik askotan politek. Horren, bai, ez ditut sekule ikusi? Baina zeharo garestiak, hori bai. Ez dauzkat, baina atzo jantzen ditun, Georgiako, zu Georgia nintzen nigo, Georgiako Tbilisen, adibidez Museo Nazionalean, erosen ditun galtzerdi batzuk, eta dia margolan bat, Zaro, margolan barkatu. Igual gaizki lortu izut, museotan bai, baina ipatu duzun topik txotxongile museoan galtzerdiak egoten dira? Ados. Hori uste nuen. Begia esan, Marionaren galtzerdi batzuk egitea proposatu behar diegu. Egia da, igual ideia batzuk ideu. Marionaren galtzerdiak top izango lirateke. Bai, izango lirateke topik. Ze hona goiuri. Segi bezala bizitzak. Etxata sutan dago, Inigo aurpegia ikusita esango nuke berdina gertatzen zaiola bikiniakin. Bai, ez dut oso ondo lertu bikiniaren asuntoa. Zure laguna edoten dela erotuta bikiniak eta prestatzen bidaierako hori izan kontua? Ez, badaula jendea, jendea. Argazkietan gero batzuk nahiko dute. Oporrotari joa, eta badaukatik inguruan jendea urtero bikini bat erosteuna. Baina, bat daukat, baina atentzia deitzeit, neska zenbat bikini osi behitu modu, zenbat bikini, da guztau bite zaio, ni alrebesan naiz da, nik ez asko gustatzen. Hori, kontua batzuk bidaiatzerakoan, osi behar dutela, goiorik galtzerdiak, ez? Beste batzuk bikinia, hoxe esan kontu, Egia esan nik, lehentasun gutxi horri. Bai, ez da. Kaltzontzioak? Bai, badokat goza bat eta da erosotasuna, alegia. Normalean, bidaiatu, soilik bidaiatu ez dute egiten. Beti dago saltxaren bat. Edo kontzerturen badago tartean, edo rodajeren badago tartean. Eta orduan, maleta egiterakoan ere gauza asko lehen etxi behar dira. Ze, azkeneko zaidez, Puerto Rico eta Mexikone ibili nintzanean, amplifikadore bat gitarrarena maleta barruan, gitarra, zazpi bat harmonika, kableak, badaezpadakoak, mikroan genuen eman etzelako maletan sartzen beste laura ere emango nuen, baina tripodea mikroanka bezalako katzeko zinta bat ere erosi nuen, zinta paperez joitako bat, eta olako kontuk. Gero aparte, dokumentabla garabatzera ninduan Mexikora. Kamara, bizpairu lente, audioko kontuak, ez da eta beste. Maletan geratzen dira hor zerrikitu batzuk.
Eta hor zelen etxi behar, niretzako, zan, bale, kontzertetarako ze outfit nahi duzu, ez? Hori bai, igual alkandora eta kamiseta batekin josiko dituzu bi kontzertak, bale, ados. Eta gero, rodajerako zer eramango duzu. Eta hor, esaterako oso beroan leku batean, galtzan motzak, baina boltsigu lateralak bozkatenek. Bateriak, dronare boltsigu lateralan sartzen da, dena oso gainean. Denik, gauzoiek pentsatzen ditut, baino, hola rollo, ze bainadorekin joango zara ondartzara Instagramerako, ez dut segula pentsatu. Baina, kalzontziak aipatu ditut nik, eta burura etorri zait, nik joaten nintzenean begirale bezala Pirinioetara, udaran nerabeekin eta horrela, begiralen artean egoten zirela bi talde bezala. Batzuk etxeko edo etxean dituzun kulero eta kalzontzio zarrenak ematen zituzten, galdu egingo ditugu, hemen gaude numerekin, motxilak, aurrea, atzea, gora, mendi buelta bera, beraz, etxeko zarrenak, zulodunak eramango ditut, galdu egingo dira, orduan, bosta xola, eta beste batzuek propio kuleroak eta kalzontzioak erosten zituzen, hainbeste egun, hainbeste jenderekin elkarbanatu hartzen unean espazio txiki bat, ze pentsatuko autu dute bestek ez, nire kulero zaharrekin. Eta egoten ziren, beti bi talde. Kulero eta kalzontzio zaharren taldea, eta kulero eta kalzontzio estrenatu berrien taldea. Hor familiak indar asko du. Bai. Ni ongo nintzen kulero berritako zakuan. Bai, pixua du zure familian honek agurtzene. Bueno, txiki ginen, oan ja txiki ginenen bakizu ez ginen asko ateatzen, baina eta behar da txukun jumarko zu eta enne bat, orduan etortzen ginen Tolosa eta ostegin dituen gauzak, eta bai, eta behin txiki ginela 8 urtekin bidai batek ginen Miramongo estudiotan. Wow! Berrobiko eskolatik joan ginen txirri mirri eta txirri bitonean. Berrobiko ama guztik zehaitak etzian jun, ama guztik Tolosa korrik aziztu baten, guri arropa eostea. Da, guatzen naiz, gaina esan zigute... Eta klaseko lau kamisita igualakin. Ez? Bida? Ez? Aten da asko daude Tolosan, hori egia da. Baina ez dut uste. Baina, kontu eda, imaginatu, gu berrobiko ginen, kulero berren taldekok denak. Osea, horiz bai, telebiztan ateatzeko, zan hori unkau. Claro, unbartzan hor. Zeze arropakin atea ginen. Goatzen zati hola alkandora batzuk izatzen zela miren hola babero bat kanpo atatzen holakokin. Hoi bai, retro. Oin esan dezula, amak jute zian zeitak ez duela bizpairu egun, antxe ginen, bazkaltzen Tolosan o kafe hartzen terraza batean, eta pasada tipo bat. Eta han balkoian dagoen beste tipo bati, hasi zaio izketan. Eta manoa, oaintzea, Irunea ez da ditu unibertsiako, ez da gizeta, alabakin da. Baira, baino zeta. Ez dakite, esan ni puta idea, baino, emazte bazekik eta... Ostra, gehatu ginen behida. Etzekin zertazio joan bera labakin Irunea. Universiadeko zerbaitea. Eta izan ziteken gradu... Izan ziteken inskripzioa egitera, universidad ezagutzera bere alabaki semerak ez da izartzen. Oso garrantzitsua. Eta... Gehatu ginen behidata. Kazea dinikoa esan dezu gutxi gora bera edo esan dezu? Berroita, bosturte. Ez dela, 70 ez dakite, oza hori esan nahi. Eta gainera, lasai asko esan zion bestari. Emazteak... Hacking go, eta zeta bakizuta. Zan, joa. Oindik, Zepena. Tristura, bai. Zea, bidaien kontuak nora man gaituzten, Epa. Eta pentsatu, bidaiak nor kantolatzen ditu askotan bikote... emakume gizon bikote batean. Akaso tipo hori modo avion jarri bat. Horrere, bai. Ez que patriarkatuak guztik zeharkatzen gaitu, baita bidaiak ere, bidaiatzeko modua ere. Egia da. Gertatzen da. Eta nork eroste ditu kulero berriak? Nire kasuna amak eroste ditu. Bai, nirian ere, bai. Noski. Eta, okerrena da nire etxean erendik rol berdinak egiten Hori bai dela beste bidai bat, ai ama. Amatasunarena? Bai, baina rolena. Ez berez, esan nahi zut errepikatzea... Amari esan bari zanien momentu baten, ama, lasai, ez erosi gantzontzioak. Erostitu nik, espaldi, lasai, baino, kanpora bidaiatzen dutenean, kanpora merkaturen batea joaten bada, ematen dio ilusio handia niri kamisitaren bat edo kantzontzioen batzuk edo erostea. Hola zora simplea, baino ilusio egiten dio. Mesedez, aprobetxatu kontatzeko. No tweet. Bai.
Eta behin ikusi zituen gantzio batzuk, gustatu zitzaizkion, eta han ekarri zizkidan da. Mira, que un días más bonitos te traído sontzian. Se llama berriz, eta, bueno, hartu gantzontzilok, eta antxe jartzezun, hondin letretan, not to eat. Ez da jateko. Ez da jateko. Ama, zuba gizu zemak gustatzean. Gaina, kontrago mezukin hemen ibiltzeko. Etzan aklaratzen da. Ala, nire burun, please eat, zan. Ez, not to eat. Not to eat, ez da jateko. Bira, Inigo, oi konta hau dezula lagun bat ama bakarra da, eta hoixe ba, bere amak, hau da, bere umearen amonak, ilusio guztikin eostezkio, dien arropa guztik, merkatu nauden guztik. Eta, esate zian nengon lagunak, ai ama, eske, karri nire amak umentzako, kamiseta bat jartzen duna, I love that. Parrait, eta kao esate zela, baina neska, zer gartzeu hor? Hori gaina irakurtzen duzu, I love that. Parra zaitxu ginen. Bueno, ze kontuak, Ze hona, bai, ez. Nik aitortu behar dizet, bueno, ez da, pixkat horari infantil da, baina behin hemen, berazteiko mutil batekin lardaxkan, eta han nun... Jatorra izango zama mutile. Han nun galtzak etxi, eta bandera espainola kaltzontzi diotan. Uapa! Benetan! Eta, hori, karo. Berazteikoa seguro. Bai. Ostia! Hoi ezin dezu, saiestu, hoi aipatu in behar da. Nola aipatu? Etxeak horrek atzen aldin orduan. Ez, eta komentatu Momentuan? Hombre, aski? Jarri du. Eta kontatu zidan, zela... Amonak edo. Kuadriakok erositakoa brometan, baina ja, beraziko festetako zazpigarren eguna zan, eta ja, kaltzontzio garbi etxien gehatzen, eta garbi gehatzen bakarrak kuadriako brometan oparitutako Espainiar bandera. A ber, gauzak egia kontatu behar bada, eta dena kontatu behar bada, deno dakogu backup kaltzontzio bat. Backup, bazpadako ere. Bai. Basparekoa. Bai. Eta batzutan, egia da... Nik asko dauzkat baina. Estres maila handia sortzen duela pentsatzea, norbait kaltzontzio ikusi behar, balin baditu. Gaur ez du inork ikusiko. Inoiz ere egokitu zaita saltzea. Barkatu ez, justu badakizu auta beste eta lavadora jartzeko aste guztiara, bidai batetik etorri eta ezin bueltan manonita, justu azkeneko kaltzontzioekin. Zuzure kaltzontzioekin, not to it. Bai, tira, momentu oso garantzitsua dau, estudio zentraletara guazazken ordukoaren bila, eta ez dakigu egunerokotasunak eta azken ordukoak zer dakarren, baina ziurre kantzontzioetatik urrun dagoela. Oinatzea izpuru, egunon? Egunon, aipatu dituzuen horiek, aukera izango du norbaitek, igande honetan, Ipar Euskal Herriko ikastolen festan, zenperen, haiek erakusteko, broma da. Herri Urratsen festa dakizuen ez izango delako lagun, iaz izan ziren uholden kontrara jende asko espero dutelako zenperean. Egitarau oparoa prestatu dute antolakuntzatik eta bertara joateko deia luzatu dutean, aurtengo dirua dakizunez ikastola Beskoitzen eraikitzeko izango da. Iazkoan formatu murriztuan egin bazuten, aurtengoa inoiz baino handiagoa izango da. Bi gune berri eta estena bat gehiago izango dituelako ikastolan aldeko festak, Araba Berria eta Nafarroako Badok egunetan izango dira ekitaldi nagusia. Zehaskako ordezkarie dei egin diete Euskal Herritarrei Herri Urratsen parte hartzeko indar berezia egin dezaten. Festaren etekine esker, Zehaskako 33 ikastola, 5 kolegio eta liceo bat irekia izan ditu azken hamarkadetan eta Beskoitzen prefabrikatuz osatutako ikastetxea atzean uztean dute dakizuenez kalapita dezentekoa sortu da bertan udalean alkateak ere dimisioa eman duelako Koldo Rodríguez Zehaskako antolakuntzako kidea gaur goizean gurean. Beskoitzen urtea daramatzatela barrakoietan klaseak hartzen, eta nolabait ere, uste dugu garaia heldu dela duintasuna emateko ume, irakasle eta gurasoi Beskoitzen, ezta? Eta, asmoa litzateke ikastola berri bat eraikitzea bertan, momentu honetan, deno dakigu ze egoeratik gatozen Beskoitzen, udalarekin gertatutakoak, hauteskundeak eman behar dira udaletxean momentu honetan, eta, asmoa litzateke, ateratzen den udal berriarekin hitz egin, negoziatu, eta, ikastola hori errealitate bihurtzea Beskoitzen. Beraz, orain arte kontatu alduguna hori da,
egia esan prozesu baten barruan gaudelako eta ez dakigulako noratz joko duen. Bueno, horretaz alatago euskararen aldeko festa izatea nahi dute, euskara oldarraldi ezberdinek inguraturik delako, izan epaietatik, izan frantse estatutik, azterketak euskaraz egiteko dauden oztopoetatik, herri bat euskaraz egiteko nahiarekin badela hemen, irudikatzeko izango da aurtengo herri urrats, beste eztabaida guztietatik haratago, eta kontzertuak bereziak, Delirium Tremens esnebeltzak ere, azken kontzertu ere emango duela bertan, Aizea Rosa, Mutxikoak, Niko Etxart, Bele Neomak, aurtengoan kanta egin duena izango da besteak beste, eta beste amakina bate guztia duzue irakurgai, beraien webgunean. Azken aipamen bat, kasu honetan dakizuenez gaur salaketa baten berri jaso dugulako, Barakaldoko Paul Darrak taldeko 4 neska gaztek entrenatzaile bat salatu dute, adin txikikoa dira, abusu sexualen ondorioz. 14 eta 16 urteko neskak dira, eta pasaten astean klubari esan zieten, gertatzen ari zena, hauek salaketa aurkeztera gonbidatu eta igandean deklaratu zuten komisaldegian. Momentuz, klubak entrenatzailea taldetik kanpo utzi du, eta espero da gaur epailearen aurrea deklaratzea alde guztiak. Bizkaian emakumezkoen kirolean ezaguna da, Paul Darrak taldea, Barakaldoko Paules ikastetxearekin dago lotua, eta ustezko erasotzaileak 10 bat urte zeramatzan taldean entrenatzaile. Beraz ez dute baztertu salaketa kopuru gehiago egon daitezkela. Hauxe beraz kontatzeko genuizuna lagunok. Eskerrik asko oinatz Aizpuru, bagoaz aurrera, agurtzane belauntzaren laizter ere agurtu egin behar dugu, baina agurtu horretik, agurtzane, kanpalekuetatik etorri berria zara, dola aztetxo pasatxu, nikorak irikiko ditut. Antxo honitzen, ba? Tindufeko Sahara refuxiatuen kanpalekuetan izan zara, ze girotan edo nolatzen? Nolatan kontauko izuet lanbidai bat izan da. Kontu da Euskal Fondoaren bitartez, Euskal Herriko Euskal Fondo eta Baske Eskolako ordezkariak jungea, eta tartean ni ere hor nintzen. Nolabait ere Baske Eskolan Euskal Herriko emakume hautetsiak daude, eta gonbidatu zian 6 emakume, zinegotzi eta alkateak dienak, eta area jungea, eta hango emakume hautetxiekin eta politikan eta gizarte mailan nolabait ere aktiboa dien emakumeekin, horreko tailertxoak egin ditugu alduntzearen inguruan. Alduntze politikoa eta parte hartze politikoaren inguruan. Eta oso politia izan da egia esan. Duela 3 urte hasi izan proiektu hau, duela 3 urte ere junginan hemendikan 6 emakumeekin, gero Sahararrak etorri zen Euskal Herria pasaden urtean, eta orain itzuli gea, eta oso politia ze konturatzen gea, naiz eta bi kontestu, akitz, arraz, oso ezberdinetatik gatu zen, finean, nolabait ere erronka nagusiak han eta hemen bertsuak diela. Parte hartze politikoaren inguruan, alduntzearen ingurukoak, denak dia berdintxuak, eta nolabait ere horrek indarra eman zigun, eta esperientzia politia izan zen. Hoxe izan zen bidaiaren arrazoia inigo. Aizu. Eskerrik asko gaur gurera horbiltzeatik, guk Saharar giroan jarraitu behar du gainera. Ara? Bai? Zeatio zertzuazte ikaste gitarra edo ez? Ikaste egitan Sahararen eguna ospatu behar dutelakon. Eta Xifa elkarteak atzo bete zuen, ez da git, lehen, 2. urte muga. Oso data Sahararrak dira, baina ez Fixahara zinema jaialdia amaitu berritan da, eta ari heldu behar dugu urrengo minutuetan. Agurtzan belontzaran, besarkada bat, eta daizte. Beste bat, ondo bizi. Aio. Aio. Magikoa baita Fixahara kanpalekuetan, Tindufeko kanpalekuetan ospatzen den zinema jaialdia, nazioarteko zinema jaialdia. Arteak izan behar badu zapalduaren mintzaira, kanpalekuetako jaimen zinema aretoak badira arteare, edota meta artea bera. 1000 izarren hotelean 7. artearen izarrak ere ikusial izan dituzte aurreko aste guztian, baina ez da alfombra gorririk. Area zapaltzen dute artistek, eta arean gozatu zinea. 200 metro pelikula palestinarra izan da irabazle, hemen Naiferen filmak eskuratu du Gamelu txuria, baina Gameluen eta arearen artean izan dira bestelako adierazpen artistikoak ere, Pedro Pastor eta Álvaro Navarroren musika kasu, edota Zirko Txoskoko lagunen emanaldiak.
Eta zirko txoskoko Arine azko du gurean, tartetxo baterako badare Arine egunon. Segundu bat, segituan entzongo du Arine, orain bai, Arine egunon. Ez du entzuten. Ez du entzuten, segundutxo bat. Udagertik usteak eman dit esperantza, behin zinegin zenuen bueltan izango zinela. Hemen baduzu etxea, etxe gehiegi munduan, elkarrekin jaioterrira inoiz bueltatuko algara. Gaur urrun zara, taspaldi ez dut zure berri. Azken udako argazkiei begira, ezin ukatuko zapiztu zaien. Oroitzen zaitut lambroetan, zuretzat hainarrotza zen itxasoari begira. Haina bomenda itxasorikan, inoiz ezagutu ez duzun herriaren hortzi mugan. Oroitzen zaitut iuna baretan, dunek ez daukat inola zuen mendien itxura. Baina goitikan irizgainezka, egiten genituen etorkizunerako plana. Bueltan. Saiak ere egingo dugu berriz ere, Arine azko egunon, uste dut orain entzuten gaituzula eta guk zu ere bai. Bai, nik zuek bai, zuek ni? Baita ere egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko. Aizu, aipatu dugu Fixajara jaialdia, zinema, musika, artea, area, gameluak, eta tartean zirkotxosko ere bertan oso eszenatoki berezian, esango nuke, ez dakit emanaldi, tailer bestelakoetan aritu zarete, nolako izan da Arine esperientzia Fixajara jaialdian? Ba, izugarria izan dira 7 egun, eta diru hilabete hon gehalan. Osa, sartu geha barru-barruraino, eta oso gertuko harremana beraiekin, orduan oso polita izan da. Jungera Payasos en Rebeldia taldearekin, hauek 10 urtetik gora daramate Fixajararekin lanean, eta munduko beste toki batzutan ere Palestinan ibiltzen dira, Kolombian ere beste proiektu badaukate, Chiapasen, eta orduan hauen bidez jungea. Eta egia dena pres geneukala, guara gindua zen, ordutegi bat eman ziguten, eta goizetan eskoletara joaten ginen emanaldiak egitera, beste paliazo batzuekin, eta gero arratsaldetan batzutan gala bat egiten genuen Fixajarako adibidez sariak eman zituztenean, edo beste behin dunan kontzertu batean, eta horrela. Orduan egoten ginen egun erdia gure kabuz, hango jendarekin aurrekin eta beste erdia pixka bat gehiago hor jaialdian, jaialdiko jendeakin. Payasos en Rebeldia elkartearekin eipatu duzu egon zaretela, nolabait, irria, pixkat elkartasun eta aldaketaren motore edo planteatzen duen taldea. Han, okerez panaiz izan zarete, Payasos en Rebeldiako Iban Pradorekin batera, zirko txoskoko zuek, eta uste Isla eta Elena Rapere bertan izan direla, ezta? Hori da, Isla Santiagotik zetorren, Galiziatik guk ezagutzen genuen lehendik ere, orduan, oso horrexa izan da, eta gero Elena beste neska hau Madriletik zetorren, eta ez genuen ezagutzen, baina oso horrexa izan da, dana lana, elkarlana, danok 24 ordu elkarrekin gonden gaina, jaima berdinean, familia berdinaki, eta oso ondo. Aurra eraman dugu guk ere etorri da gure alaba, 7 urte dazkana, eta denon artean, horre onda dano zaindu dugu, eta danokin oso ondo. Lehenaldia zenuten kanpalekuetan, Arine? Bai, lehenaldia hori kanpalekuetan, eta lehenaldia Sahara nola, Saharako jende asko ezagutzen genuen lehendik ere, hemen Euskal Herrian, trukaketa handia gonda beti danik. Orduan, txikitatik bai inguruan, eta herrira ere etortzen dira Larrabetzura,
baino bertan ez ginen egon, eta izan da, oso berezia. Aurtengo Fixajara Auserreko kanpalekuan gertatu da. Erresistentzia garaipena da, lemapean antolatu dute Fixajara jaialdi hau. Ez dakit, irria ere ez ote den askotan erresistentzia erraminta oso indartsua eta akaso oso erres eta oso eroso uztartu zaretela bertako realitatearekin, Arine. Bai, eta gero esate izan bezala, da lenguaia bat edo toki guztetan funtzionatzen duna. Orduan izugarrizko gertutasuna ematen dizu lehenengo egunetik. Hori aurrekin jolaste, nahiz eta ez egiten ez, berek euskeraz ez erderaz igual ez egiten, eta guk ere ez beraien hizkuntza, baina kristen elkarrizketa begiradakin, keinuekin, dantza pilakin dugu, oso berezia bai. Denotzako, nik uste guk gehiago karri egula nutze eguna baina, etorri gadanak ikututa, bai. Askotan hori gertatzen da, ez? Norberara zerbait eskaintzera joan eta sentsazioa, bai, han zerezaren erdian, ze kanpalekuak badira, nolabait fisikoki behintzat eta materialki oso ezereza, ikaragarrizko, ez da egite, altxorra dakarzura bueltan, ez? Oso sentsazio berezia izaten da. Bai, eta gainean abixat egin da zen, lagun batek izan zen ikusiko duzu, eta izan un bai, baina toki askotan eman hau, eta igual, ez beste gauza bat izan da, bai, oso berezia. Oso desberdinak eta oso berdina dira aldi berean. Aizu, oso polita. zirkotxosko bezala aritu zarete bertan, ez dakit hemen zuen jardunak jarraituko du, eta ziur aurrera goera aukera izango dugula, ez, ekin aritzeko, baina nolabait, bada, ez dakit, inflexio puntu bat, mugarri bat, etenaldi bat, hemen ariko zarete, zuen lana egiten, baina pentsatzen dut, kanpalekuetan egin duzuen lanak izan duela, berezitik eta ez bakarrik emozionalki baizik eta egokitu behar izango zenuketelako logistikoki ere ingurura, ez? Bai, gaina hori bira hori hona da. Laurok lehenengo aldia zen gendena, orduan, iritsi ginen ideia batekin, ez? Iban bai askotan egon da, eta bera badaki zein den errealidadea. Baina gu iritsi ginen, bale, ingo dugu numero hau, eta ez da gize, eta bakize. Eta ara iritsi eta hori egokitu inbertea, zatezena, lurra, ondarra da, dana kargatu, deskargatu, ordu batean gelditutan dik ordu betea etortzen dira, ze igual gurpila lertu, dana egokitu behar da une oro. Eta, ez dakit, egia da emate izula ere sensazio, pues momentuan, ez momentuan egotea, ez errau imar da, bale, pues hau. Eta hori bai, azian igual ginduazen kriston artistiko, ideia artistikoarekin, eta gero azkenean hori igarren mailako beste lentasun batzu zeden. Ez gehiago beraiekin harremana eta... Zeona, aizu agurtu horretik zineaz pixka bat gozatzeko aukera izan alduzu, pentsatzen dut ekitaldiak hasten zirenean, dena geldidarazten da eta pelikule begira jarriko zinetela. Bai, baina guk oso gutxi zen, guri gertatzen zitzaigun goizeko zazpitan hasi behar ginela lanian, beroan gati, orduan oso goiz esnatzen ginen, eta pelikulak oso berandu, goizeko ordu batetan, eta gero handik txira eraman bergintuz. Arratsaldean egoten ziren, baina batez ere iluntzean, karo dira pelikula, bestela ez da ikusten aire, ez dago aretorik, kanpoan egiten da, ez, proiektzioa. Orduan oso gutxi, ikusi genuen gauza bat oso interesgarria, ni ere naizela oso zalea, baina, pila, gustatu zitzaidan, zala, betaurreko batzukin, 3 dimentsiotako bidaia bat, Saharako historian. Zehar, orduan pertsonai batzuk hitz egiten zizuten, hor kanpaleku batean bezala zen den, Perua, Izarrak, eta oso esperientzia politxa. Baina hori izan zen egin genuen bakarra. Nero beste dena, bai. Aizu, Fixajaran aritu garen guztiok izaten dugula tentazioa pentsatzeko, Fixajarara itzuli behar dut, baina ezer egin behar izan gabe, bakarrik zineaz gozatzera, akaso hori ere zuen buruan egongo da, beraz, gozatu orain aje emozional hau, eta esandakoa zuen jardunarekin ere izango dugu Laster kafetxo hartu, eta aritzeko aukera. Arine, mila esker, eta hori, gozatu aterrizajea. Vale, zuri, besarka da handi bat. Adio. Aziz Abrahim eta Inaut Elorrietaren arteko desio bat dut kantu eder honekin egingo ditugu rengo minutuak, eta segituan Goiuri Zeiza eta Oiana Maritorenak helduko diote asteburuko arte eszenikoen agendari, eta baita gaurko gure gonbidatuari ere, zuen baimenarekin entzuleok, ni tarte batean iskutuan izango naiz, eguerdiko 12etan helduko diogulako itzuliaren, emakumezko itzuliaren lehenengo etapari.
intifadak begietan zutan esan ezin den desio bat Sahara Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur kizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira. Zer gertatu da? Abesten dute, Gartxotek eta Izarok Grace izeneko abesti honetan, eta guk orain ze gertatu da beharrean, ze gertatuko da. Kontatuko dizuegu, asteburuko planen proposamen zerrenda ondu baitu Oian Amaritorenak be urtebetetze erreginak, eta nondik hasiko gara, gaur bertan badaude gauzak edo gaur soilik zure urtebetetzea ospatu daiteke? Nik uste dut garrantzitsuan argi dagoela, nire urtebetetzea, ez. Baina ez milaka, proposamen asko dago, ze gaurko eguna politia da eta ospatu inbar da modu askotara. Orduan hasingo gea, Zaratamon, bertako Elexialde kulturretxean 7:00 eskainiko direlako txizatoki bat estenatokian, eta 14 antzezlana. Biak estrenatu ziren Bilboko 7 kaletako 53 jaialdi ezberdinetan, bat 2022 urtean, eta bestea 2023 artean, 23 urtean markatu, eta bi lanak eskainiko dituzte gaur, batean Patxo Telleria izango da aktore, eta bestean Mikel Martínez. Zaila da oso beldurrez gaude eta denok. Eta Bizkaian jarraituko dugu, Basauriko sozial antzokian 8:00 egongo baita Jon Plazaola, bere Tutun Platz bakarrizketarekin. Nik ikusi nuen, lehenengoa, uste dut ikusi nuela. Komentatu zenuen gainera, esan zenuen lehenengoetara etzinela, zerbait esan zenuen? Bai, ez, kontua da, orain gustatuko litzaidakela berriro ikustea, zeiru egiten zait, agian antzerkiekin ez da inbeste gertatzen, baina bakarrizketekin asko aldatzen direla, nik ikusi nuen bakarrizketa honen lehenengo emanaldia, jendeak barre egin zuen une batzuetan, besteetan ezain beste batzuetan txalo gehiago egon ziren, beste batzuetan isiluneak, eta uste dut joaten direla sortzaileak pixka bat moldatzen eta egokitzen, ez? Bakarrizketak eta agian baduzu pasarte bat luzeagoa dana, eta ikusi duzu, Tolosako antzokian, ez, eta agian laburrago beto, eta agian urrengo emanaldirako, elorriorako egiten duzu laburtu. Eta uste dut,
bakarrizketak, naiz eta, bueno, berdinak izaten diren, edo emanaldi bat, edo obra bat izan arren, emanaldiek aurrera joan ala, edukitzen dituztela aldaketa batzuk, eta horren, gertatu zitzaidan nekatutak ikusi nuenean, lehenengo emanaldia ikusi nuen, eta gero YouTubera igo zutena ikusi nuen, eta bertan nabaritzen ziren desberdintasunak, orain tutun plantzen, ez dakit, agian, ez du koma bat bera ere aldatu, baina... Ziurraski, bai, alakoak. Ziurrenik, bai. Bai, esan nahi nuen, justu orain, badagoela eta gaur ere Gasteizen arituko dira stand-up probalekoa bezalako proiektuak, ez, agian bakarrizketa ezberdinak laburragoak egiten dituzte artistek, eta proba moduan, pixka bat beraien bakarrizketa luzeagoa lantzeko edo frogatzeko, aukerak izaten dira. Adibidez badakit, Antxon Telleria olakoren batean da bilela bere hurrengo proiektua egiteko, eta okerrespanago bere azkenekoa egin zuen, eta hola pixka lasaitzeko eta ikusteko zerrekin gelditu eta zerekin ez, eta izan daitekela proposamen politia hori ere. Eta esan bezala, stand-up probalekoa eskiniko dute Gasteizen gaur Baratza-aretoan 8:00. Baina badaude beste proposamen batzuk. Zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan lana, Metro Kuadrokarena, Amorebi eta Etxanoko Zornotza aretoan izango da 8:00 gaur, eta bihar berriz Hendaiako Borderline fabrikan 8:30. Uste dut, udazken aurretik azken emanaldietan dabiltzala, berriz ere udazkenean helduko baitiote. Eukaliptus lana gaur Larraunen izango da 7:00, eta igandean Oiartzungo Landetxe Kulturetxean ordu berean 7:00. Errekamari, Egoitz Sánchezek bere lan hau, bera bakarri dago holtzan, gazteleraz estrenatu zuen Andoaingo Basteron okerrezpanago abenduaren 15, eta gaur estrenaldia egingo du euskaraz. Sopelan egingo du 8:00, Errekamari, eta bere biografia edo autobiografiatik badu zerbait, eta lan interesgarria izan daiteke. Les nuages, il y a toujours le ciel bleu azur qui lui vient toujours en ami. Te rappeler tout bas que la joie est toujours à deux pas. Eta hauek ere azken lanak eskaintzen ari dira behintzat oraingoz, hirukortxe azukre asko eta brandi gehiegi Bermeon izango da gaur kafeantzokian 8:00. Eta dantza pixka bat ere badugu gaurko. La Finitud, Santurtziko Serantez Kulturetxean 8:00, flamenko ikuskizuna da, oholtzan dantzari bat izango da, eta 3 musikari. Eta bizitzaren iragankortasunari buruz hitz egiten du lan honek. Luz Negra Tafaiako kulturgunean eskainiko da 8:30 argiaren misterio eta argiaren garrantziaren inguruko lan hau, eta Bipe Destrukzion Koreiako kulturgunean 8:00. Bi lan hauek Nafarroako dantza garaikideko jaialdiaren baitan eskainiko dira. Tira, baina gaur gu hemen egongo gara lanean berandur arte, ostirala da, haian da, ez zigu denbora ematen, ez dakit hartu eta Bermeoko kafeantzokira joateko hirukortxe azukre asko eta brandia gehiago ikustera, baina egian bihar larun bat batez, asko zobeto. Begira, bihar daukazu nahi baduzu, Barakaldoko antzokian 6:30 Break on Stage. Eta da breakdance estiloaren Europako finala. Orduan ikuste dut, zaleak baldin baditugu ez, breakdancearen inguruan eta interesgarria izan daiteke, leku ezberdinetako dantzariak egongo direlako, koreografoa, programatzaileak, eta erreferente omen da, lehiaketa, edo txapelketa, edo dena delako hau, beraz, hortxe proposamen bat. Garaikidera joko dugu, Moonshot lanean, Donostiako Gazteszenan 7:30 La Intrusa konpainiak eskainiko duen dantza garaikideko pieza hau, eta La Casa Vacía, hemen izan genuen Ainhoa Usandizaga bertan dantzatzen duen dantzarietako bat, Amurrioko antzokian izango da 8:00, eta hil berri den artista baten, eta bere bikotekidearen historioa kontatzen du, eta da dantza, antzerki eta dokumental moduan. Trintxerpeko Gudari plazan eskiniko da 7:00, Pasaiako Itxas Festivalaren baitan, Atik lanaren lan hau. Eta Perro, Bilboko La Fundizionen larunbat eta igandean 7:00, Daniel Abreuren lana. Eta bakar lana da dualitatearen inguruan, arrakasta eta barne eta kanpoko borrokin ingurukoa. Perro. Hori torri zeburura, gainera, arrakasta barne eta kanpo borrokak, toperan nago Rafaela Carraren abesti
Beste horrekin sartu didate eta ez diot buelta ematen. Ezin burtikat kendu. Bueno, baina hemen guk beti egiten dugu gauza bat, dela igandeen aldarrikapena. Beti esaten dugu igandeetan ere gauzak egin daitezkeela. Jakina. Ez dugula onartzen, igandean arratsaldeko lauetan etxean egotea ohean sartuta esanez, ze mierda igandea dela, ze biharia astelena. Ez. Gauzak egin daitezke. Eta gauzak badaude programatuta. Bai, esan dugu herri urratxere ospatuko dela, esan dugu albistegietan, eta beste hainbat ekitaldi ere egongo dira. Putaren bakarrizketa eroetxean lan adibidez, Leitzan izango da. Bertako kulturetxean, 7:00. Idibegi dantza ikuskizuna Bilboko Arte Ederren Museoan 6:00, Larrua proiektuaren lanbada eta Idi probetan inspiratutako lana. Eta Zangandia, Donibane Bizkaia plazan 6:00 eskiniko da Pasaiako Itsas Festivalaren barnean. Eta ikusi dugun bezala, Pasaiako Itsas Festivala ere badugu, jaialdi asko ospatzen ari dira, eguraldi ona datornean kale ikuskizun gehiago daude, beraz seguru zuen inguruan ere zeoze ikusteko aukera izango duzuela. Hortxe planak, ez balin badizue denborarik eman dena puntatzeko, sartu Twitch, Facebook, YouTube, Twitter dena delakoa, eta bota atzera, eta hortxe dituzu hoienaren proposamenak. Dans leur exactitude, ont perdu leur densité. Nik aipatu dut ez didala denborarik ematen gaur Bermeora joateko hirukortxe ikustera, baina txatean jarri dute. Gorkari denbora emango zion, seguru, baietz Gorka. Zalantzarik ez. Gorkak ezagit nola egiten duen, baina egun berean ikusten ditu estreinatu berri den azken pelikula, obra, antzerki bat, eta gero bertso saio batera joan, eta hurrengo goizean, bapatean, Madrien egon, bulegoren kontzertuan. Izugarria da Gorkarena. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? Eta orain, bagoaz, kafe gutxe hartzera. Andurina Zurutu Zalandeira. Donostia, aktorea. Txikitatik izan ditu gustuko dantza eta antzerkia. Dantzan, balet, euskal dantza, garaikidea denetarik egin du. Eta antzerkia ere txikia zenetik egin du. Umea zenean, edozein momentutan egiten omen zuen gainera. Gurasoek zigortzen zutenean ere, sormen eta antzerkia egiteko aukera ikusten zuen. Gela transformatu eta horra aritzen baitzen antzerkia egiten. Beti izan du gurasoen babesa aldamenean eta interpretazio ikasketak egitea erabaki zuen. Horrela, Nafarroako antzerki eskolan interpretazioa ikastea erabaki zuen. Bertan gustura aritu zen, eta Pepe Biluelak emandako klaun ikastaro batek mundu berri bat ireki ziola esan genezake, mundu berri bat deskubritu baitzuen, eta berehala maitemindutzen klaunarekin. Ikasketen amaieran Virginia Imaz erreferentearekin egin zuten azken muntaia, eta ordutik sudur gorriaren magia gozatzen ari da, eta batez ere, berarekin besteok gozatzea lortzen du. Bere formakuntza oso zabala da, eta mundu guztiko artistekin landu du bere interpretazioa. Eta berak dioen bezala, klaunak etengabe formatzen jarraitu behar du, gu gehiago aldatzen garelako, eta hori lantzen jarraitu behar da. Eta horixe egiten du berak ere. Ikasketak amaitu zituenean, Virginia Imazek oiulari klaunen lan egiteko aukera eskaini zion, eta ordutik lanean dihardu etengabe. Oiularirekin lan askotan parte hartu du, eta 2011an bere Badut konpainia sortu zuen Txefo Rodriguezekin batera. Animazioak eskaintzen dituzte, ipuin kontaketa musikatuak, flamenkinto izeneko ikuskizunak eta beste gauza asko. Alaitasun eta umorea zabaltzen dute zalantzarik gabe.
Horrez gain, Mari de Jon konpainiarekin lanean dabil azkenaldian, eta euren proiektu askotan ikusi edo sentitu ahal izan dugu. Amur, Izar, Ama, Mr. Bo, Algara klaunekin ere ospitale batetik bestera ibiltzen da, bertakoei irribarre ateratzen, eta gaurkoan ere gurean izango dugu guri bere umorea transmititu eta irribarre hori ateratzeko prest. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Andurina Zurutu Zalandeira. Egunon, Andurina. Egunon. Bueno, eskerrik asko, ez? Zelako, bueno, labur bildu dezun ere bizita, ja emozionatu iten ez, da dana. Zeondo. Zu konsiente zinen hainbeste gauza eginak zenituela? Ez, horregatik esaten dut, orain entzun didanean oianari esan dut, wow! Ez, horregatik esaten dut, emozionatu iten naiz. Hori eta gauza gehiago, baina denak ezin dira sartu. Gaina, hori da, jungo geha kontatzen, bai. Andurina egonda dago bigarren kafean, baina ez dakit galdera hau erantzuna duen ala ez. Uste dut ez. Zetarte honek kafe utxa izena du, irratsaio honek bigarren kafea izena du, hemen katilluak daude mai honetan non nahi, beraz galdera nahita ez onakoa da. Andurinari kafea gustatzen zaio, bai ala ez? Pila bat. Pila bat. Nik kaferi gabe ezingo nuke bizi. Bai. Eski diazue baino, eski ja piartu ditut. Orduan ja beste bat esan dut, jarriko naiz, alo loko. Zer inigo zerbait esan nahi duzu? Ez. Ez. Bale. Besterik gabe posten naizela Andurina gure klubean dagoela jakitez. Bale, ondo da. Tira, galdera garrantzitsuena eginda, ez hau da garrantzitsuena. Orain, hemendik aurrerakoak dira, kafe tertulia bat. Orain, oianak galdetuko dizkizu, gauza utxalagoak. Hoxe, hasingo gea, aipatu du txikitatik, ez, antzerkia egiten aritzen zinela, uste dut horri iskina guztietan, eta hori entzun dizut edo, ez, gurasoik zigortu ere egiten zintuztenean ere gelan, hortxe zurea, ez, zigorra, antzerki bihurtzen zenuela. Beti biltzen zinen hor, saltxan. Beti, nire saltxan, hori zan, denbora guztin nire, barruan neukan zerbait, ez, eta beti, jolasean, eta betidanik. Eta orduan, argi ikusi zenuen, hori egin nahi zenuela zure bizitzan. Oso argi neukan, baina, karo, ere, ez nekin ontaz bizialko nuen. Osa, hori egia da, ni hasieran esaten nuen. Bueno, a ber, baina, eskezitzaidan beste ezer interesatzen, ezer. Orduan, mataita, hortako, benga, bazu, ez, eta hortan eukidet babesa eta sorte ona, ez? Eta nintzen Iruñara, eta esan nuen, bueno, venga, hortxe probatu ingo dugu, eta egia esan, bizitzak eraman hau, eta jarraitu dudala, eta ez dala erresa, badakizue, baina, jota fuego. Bai. Eta klaunak ireki omentzizun hornek aipatu dut, Pepe Villuela, Virginia Imaz, zer aurkitu zenuen hor edo? Hor, karo, antzerkian, ez, ikasten dezu pertsonaiak, testua, lantzen dezu dana, ez? Eta, asko gustatzen zait, pila bat, baina, karo, derrepente klauna etorri zen Pepe Villuela, eta, karo, zan, zuzudurra jarri, eta atea, estenatokia, eta improvisatu, jolasa, hori da ni txikitan egiten nuna, osea, konexio bat egin nun hor, neri barrutikan, entzian pun, osea, ez, zerbait, ez, oso artistiko edo kreazio hori, ez nere buruan, ez, fuegos artificiales, ez, osea, eta piztu zian, barrun zerbait, netzat oso garrantzitsua, eta gaina publiko farreitea, ez, konexio hori, nei, asko maten dizu, ez da? Bai, asko. Eta orduan ja hor hasi nintzen, eta gero ja Virginia Imaz, eta, hor etengabe. Esan dut nik ez, formakuntza oso garrantzitsua dela zuretzat, jarraitzea, ikertzen, ikasten, jasotzen, ez? Gu gaude ikasten denbora guztin, eske guk ezin dugu izan, nene aktorea naiz edo klauna naiz, eta jazta. Eske zu zera eta zu kaldatzen dezu, eta orduan jun behar dezu, zurekin doa formakuntza. Nere klauna ez da berdina oin dela 10 urte, edo 20 urte.
Osea, eske ez da berdina. Ni ere aldatu naizelako, eske ni naiz. Nire emozioak, nire fisikoa, nire dana. Orduan, junbehartzea demora guztin ikasten, eta zen gaina klaunean ere, dago klauna fisikoa, testua daukana, ere beste rama asko ez, ospitalean ere beste zerbait, osea, da beste formakuntza bat, ez? Du behar dezu formakuntza klauna, baina gero beste jakintasuna handia auki behar dezu ospitalean egoteko, zuk ezin dezu ospitalean egon, holtza baten bezala. Ez da energia berdina, ez da ikuskizun bat, gauza asko dira. Mira, zuk orantxe aipatu duzu ez, klaunaren algara klaun, justu lehen izan gara Fisajaran egon den pertsona batekin, aipatu du Paiasosen rebeldia ere bertan aritzen direla, Palestinan ere egoten direla, elkartasuna, zuek ere hori zabaltzen duzu, elkartasuna eta irribarrea. Uste duzue, ez da, egon behar direla horrelakoak, horrelako lekuetan, edo ze garrantzi izan dezakeen ez, klaunak, olako momentu batzuetan, olako egoera batzuetan? Hori da, eske nik orain urteekin konturatzen naiz, umorea eramatea olako lekuetan oso garrantzitsua dela. Baina ez bakarrik ere ospitalean, esan nahi dut instituto batean, egoitza batean, beste espazio sozialetan umorea ere eramatea oso garrantzitsua da. Eta eski ikusten duzu jendearen sorpresa, ez? Farregure hori zen ere, ez dute espero, ez? Orduan, izan daiteke ere konferentzia bat eta gero, tailer bat eta gero, esan nahi dut, hainbat lekutan. Eta nik kontuatu naiz, sozietatean oso garrantzitsua dela. Ez dela baloratzen, behar den bezala, baina nik kontuatu naiz hori dela nire, bizitzan nik egin behar dudana. Nik kontuatu naiz, ni etorri naiz mundu ontara, hau iteko. Jungo geha ikusten ez, baina hori da nire lekua. Ze garrantzitsua eta ze politia ez aurkitzea hor zure lekutxoa. Eta gero lotuta ere esaten zenuen, gizarteari, jendeari, askotan, paiasuak, klauna, erlazionatzen dugu, txikien gauzak, ez? Claro. Baina, zuk aipatzen zenuen bezala, ospitalean ez dira bakarrik umeak egoten, edo egoera zaurgarri batean ez dira, esan nahi dut, helduak ere ez, badaude hor, orduan, denentza da, ez da? Denentza da. Eta badakigu aurrak, ze humorea dakaten, eta helduak ze humorea dakaten, ez? Eta gukor, badakigu nun jolastu, ez? Baina behar dakagu denentzat, eta da denentzat. Baina egia da, soziedadean oraindikan klauna eta paiasoa dela, ubentzat. Eta hau, eta urte asko dara magu, Baina gaude hor, lanian ez, hau aldatzeko, eta esateko ere oso garrantzitsua dela gure lana ere helduentzat. Zeren egia da gero, zuk ikuskizun bat egiten dezu, helduentzat, ez, klauna, eta hor programatzaileak esatute. Baina nau, ez? Orduan, sudurak entzen dugu, ez? Baina kostatu iten da. Kostatu iten da, pila bat. Oaindikan, ez dakagu aldaketa hori egin. Aldaketa hori, eta ez diotelako ere garantzia, ematen zesaten dute, entonces da dela tontak eritetu zuen. Eta ez hemen lana dago, hemen ikerketa handia dago. Egiten, ez da, humorea da. Baina, hausnarketa oso handia dago. Orduan, hor gaude. Humorea egitea gainera, oso zaila da, esan nahi dut, ez? Askotan, ez, ematen du, drama, ez, pertsonaia, eta baina humorea eta jendeari irribarre hori ateatzea, komplikatuena da. Da baloratzea berdin. Hori da, Da baloratzea berdin. Baina ez daiten. Nik gogoan dut, unibertsitate garaian, ikasgaia batean, jarri zigutela erronka bat. Bakoitzak horrela bakarrizketa moduko bat edo egin behartzen, eta helburua zen beste ikaskidengan emozioren bat sortzea. Eta emozioa, edo zein, izan ziteken, eta hori zen helburua. Eta, egun batean batzuk egiten zuten, urrengo astean beste batzuk, urrengo astean beste batzuk, eta ikaskide batek kontatu zuen, nola txakurra hiltzitzaion, eta orduan ikaskideak triste, beste batek kontatu zuen nola, belarriak ez zituela oso kanpokaldera, eta orduan operatu egin zela, eta horrek baita pixkat bulina jasantzuela, eta horrekin ere jendea triste, eta horrelari ginen. Eta orduan behin klasiko batek esan zuen, nik ez dakit zer prestatu, eske
ausartegia iruditzen zait nire klasekidek egin dutena, hemen ari dira kontatzen eta denak triste. Eta ordurako pertsona bakar batek aukeratu zuen umorea. Eta irakasleak esan zuen. Badakizu zer, hemen ausartena izan dela, pititin patatan, ausartu dalako, umorea eta bakarrizketa umoretsu bat egitea eta berak sortu nahi zuen emozioa zuengan, zela, irribarrea eta barrea algarak eta hori errespetu guztiarekin esan zuen, besteekiko baino. Hori asko zausartagoa da, ona hilo eta kontatzea baino, nire txakurra hiltzait eta orduan, triste. Asko zerrixagoa delako eta dena gertu ginen. Egia da eta ordutik bueltaka, ez? Umorea egitea ausarta izatea dela. Zalantzari gabe. Bai. Bueno, eta klaunak ere ez da bakarrik kanparra itea. Ez, hori ere, bai, noski. Eta hori emozioak banatzen ditugu, ez? Esan nahi, klaunak ere aldu negarregi, maitasuna, ez? Hospitalean ere hau asko lantzen dugu. Batzutan ez daude, ez goaz, bakarrik kanparra iteko, gaude juten geha besarkatzeko, abesteko, eta jazta, ez? Esan nahi dut, bueno, ere... Bai, noski, emozioak, ez? Emozioekin jolastu iten geha asko. Azkenean klauna da, emozio. Emozio hutsa da, bai, egia da. Bai. Begira, joan den astean hemen egontzen gonbidatu bat, eta berak galderatxo bat utzi du, eta gainera uste dut interesgarria dela, horri buruz aritu ginen pixka bat hemen berarekin, sormena eta hezkuntza, baina, bueno, berak uste dut txukunago ingo dizula galdera. A ber, esango nuke galdera hau da, galderak pilatzen ari zaizkigu hemen gure soinu mailan. Kaixo Andurina, galdetu nahiko nizuke zer eragin izan duen hezkuntza sistema honek, hezkuntza arreglatua zari naiz, ikastola eta egin beharreko hezkuntza arreglatuak, zer eragina izan duen zure pasioa garatzeko garaian? Uxu bat. Wow. Bai, hezkuntza arautuari buruz pixkat aritu ginen, batzutan agian mugatu egiten zuela sormena edo norberak barruan duen hori ateratzea, ez? Pixka bat eta horrek zugan eraginen bat izan duen, zure pasioa garatzerako orduan edo. Bueno, ikasketak egiten dituzunean, zukero hor ikusi behar dezu gero zabaldu egin bartzea. Etzea gelditu, nire ustez, etzea gelditu behar hor bakarrikan ikasitakoarekin. Orduan jun behar dezu gauzak probatzen eta ez, gauzak gehiago egiten, zuk beti hobeago, ez formakuntza hobeago izateko. Ez zea gelditu behar hor, zer, hemen zein da arazoa? Oain dela, gu hasi ginean, eta lehenago, ez zeuden ikasketa formakuntza, reglatuak, ez? Eta, hor orain gaudea pixkat aldaketa hontan, ez? Tantzerti, eta bar, baina, ze gertatzen da? Tantzertin egiten ari da, orain dikan, eta urte asko, pasa beharko dira, zeren irakasleak izan behar dira reglatuak. Orduan, zer gertatzen da, beraiek ikasketak dituzte, sartzen dira irakaskuntzan, baina ez dute bizi konpainia batean, ez dute hau dana bizi guzti hau. Orduan, nik uste dut hor zailtasuna handia dagoela, nola ikasle berriei zuk bizitako guzti hori, esperientziak guzti hori, zeren Euskal Herrian horrelako irakasle ditugu, vamos, txapelak entzeko, eta ezin dira horregon ez dutelako titulurik. Orduan, karo, niretzako hau da arazoa, ikasketa reglatuekin, hau da arazoa. Orduan, hor urte asko pasabarri izango dira, nik ez dut esaten, irakasleak orain daudenak, kriston lana eta oso ondo egiten, esan nahi dut, hor ez dago besterik, ez? Baina, hau gertatzen da. Orduan, nik norbait astekotan, nik esango nioke, oso ondo dago egitea zerbait reglatua, baina gero jarraitu inbar dezu. Fizikoa, testo, clown.
maskara, esan nahi dut. Eta hor, ez, bakoitzak bere, ez, dantza, bueno, zer, ez? Dantza maskara, ez? Bakoitzak bere fusioa, ez? Baina hor, venga, eta jarraitu, etengabe. Etengabe. Aipatu dituzu gauza asko, eta nik pixkat gauza batzuk galdetu nahi dizkizudan, azkimenari zinen ez orain fusioa badantza, beste antzerkia maskara denetarik egin duzu, eta 2011an sortu zenuten badut. Bai. Eta hor ere, danetik egiten duzu ez, pixka bat, flamenkito hemen horri buruz aritu zineten, flamenkito, zirriborro bezalako ikuskizuna, ipuin musikatuak, kontatu pixka bat nola sortu zen eta zertan aritzen zareten txefotazun. Sortu zen Txefo Rodríguez nire senarratanik kao julari neiten genuen lan. Orduan zer gertatzen da, 2011an krisi ekonomikoa dator, eta esaten dugu, gu zer gabe begiratu ginen, eta zeiten dugu. Eta orduan esan genuen, jarraitu inbar dugu, ez? Eta orduan esan genuen, sortuko dugu, sortu genuen flamenkito, ez? 20 minutuko pieza txiki bada, humorizkoa, klauna eta testuri gabe. Karo, nik dantzatik netorre, eta txefo musikakin. Orduan nahi genuen, pixkat hori bultzatu, ez? Eta gonate zen, ni bailadora de flamenko, eta zu gitarrakin, eta bueno, hor sortu genuen. Egia esan, 20 minutuko pieza txikia dela, baina emanaldiak inditugu, pila bat. Bai, 20 minutuko pieza bat izateko. Bai, zestiaz, errexak iraupen hori duten. Eta gaina hoain urte hauen atzeak, geroz eta gutxiago. Lehen egiten zian gehiago kabaretak, eta galak, eta olako gauzak, eta hori nik uste desagertzen ari dela, eta pena bada. Gara, ezkarazkenean dana komplikatu iten zaigu, ez? Baina, bueno, hor pozik. Eta orduan horra hasi ginen zen, jai puinak egiten genitun musikakin. Eta beti moreaz. Beti, guk, hori da gure ezaugarri bat. Ezaugarria. Eta orduan horrekin, ez, musika eta animazioak ziren eskatzen digute ere gauzak alakarta. Ez, badakagu bakala bat aurkezteko, edo, bueno, egiten dute gala bat, baina nahi dute pertsonaiekin pixka dinamizatu, eta olako gauzak asko iten ditu. Horrekin hasi ginen, eta gero aurra izan genuen, orduan aurra genula, biak elkarrekin ezin genunei, eta orduan zirriborro sortu genuen. Eta zirriborro ere testuri gabe eta publiko familiarrantza sortu genuen, hola nik antzezten, nik antzezle bezala, txefo kanpotik altzean lagundu, eta hola sortu genuen ere. Zirriborroren izena ere, izenburua oso polita dela esango nuke, ez da? Nondik datorren. Hemen kontatu zenuen igual. Oso polita, nik uste ez jendea gaina euskalduna zirriborro ze polita, baina, claro, ez dakitena, beti izatek, bueno, eso que tienes de zirriborro, ez dakitala nola esan, eta ni batzutan esaten dut, bueno, ez dakit onde esan dago. Baina, claro, guretzako zirriborro, zen azken handean, klauna, nahi du idatzi liburu bat, ez? Osea, hori da erronka ikuskizunean. Ez, orduan da dena zirriborro, ez? Edo, bere egiten dugu bidai bat emozionala. Ez? Azkenean ez dindet ez. Ez da kontatu, ikusin behar da. Idazten duen edo ez. Hori ikusin behar da. Orduan, bidea hori da, orduan oso polita iruditzen zitzaigun, ez? Zirriborro, ez da, azkenean da gure bizitan zirriborroak, ez? Bai. Eta lehen ere aipatu duzu, maskara, gorputza ere aipatu duzu, eta Maride Jon konpainiarekin ez da, azelana egiten duzuen maskara hoiekin, pentsatzen du dantzak ere hor, bueno, lagunduko duela, ze azkenean adierazin behar duzu, gorputzarekin, eta nola adierazten duzuen. Bai. Zugarria iruditzen zain, ere oso polita, oso ederra. Bai. Bada beste, osea, batzuk testua dakate, baina guk ere. Osea, guk gorputzarekin adierazten dugu, baina guk dakagu subtesto bat. Ez, jendea pentsatzen du, mugimenduak itituzte, eta esatezu, ez da hori bakarrik. Osea, nahi dugu badakigu zergatik mugitzen dugun besoa,
hank ez, asar gaudez, balima gaude asarrez, nola dirazten dugun gorputzarekin, osea, hori da, beste modu baten, testua batzutan, eta bestea testurik gabe. Baina bai egia da, niri asko lagundu didala, nire gorputza dantza, eta oso landuta daukadalako. Ez? Eta orduan Mari Deionekin, bai, murrekin arrakasta izugarria izan genuen, izarrekin ere, eta ama gertatu zaiguna da, justo konpainiaren lehenengo emanaldia sortutakoa, bai, eta helduentzat, eta ze gertatzen da historia oso gogorra dela. Pandemia bat eta gero, gertatu dana da, zailagoa izan da. Zailagoa. Jendean nahi du Arinagoa, freskotasuna, ez, behar du, ez, gizarteak hau behar zuen, ez. Eta, esan genuen, beste zerbait inbarko dugu, eta Mr. Boin dugu. Boteren inguruan, hori jokinekin hitz egin genuen, estreño horretik. Hori da, eta ere, limiteak, ez? Limiteak noiz den oso garrantzitsua ez ezatea. Hori da, erronkan ikuskizunean bai boterea eta limiteak. Eta galdera hau egin nahi diotze gaur lehentxue bukatu behar dut, baina aitzakia izango da uste dut beste elkarrizketa bat egiteko, akaso Mairekin edo. Ze esan duzu gauza harinak behar ditu eta seguru, Bea Egiazabalekin estrenatu duzun, horrelako zerbait izango dela, edo, ez dakit, ze kontatu dezakegu horri buruz? Kontatuko izuet. Bai, gaur jo ingo dugu diman. Begira. Gaur zazpitan diman ingo dugu. Eta ikuskizuna, Beatriz egita, Beatriz ezagutzen dezute, Maravilla. Maravilla, bai. Maite gea, asko, hasi ginen elkarrekin oiularin, lanian, geroztik pera utzizun, bere bidea, baina urte guzti hauetan beti elkarrekin gauzak egiten. Ta beti, zerbait imar dugu. Ta jasan nion, beira. Oain da momentua. Inin behar dugu. Ta bai. Eta orduan, ikuskizuna sortu dugu, mi emakume oso lagun minak dianak, eta karo bizitzan ez, bakizu, zuka, esango dut, ez, bikotea, ez? Bikoteak dituzu, eta orduan ze panantu hasten zera iten, ez? Eta orduan ziten dugu. Amatasuna, ez? Nola izan den bata eta besteana, ez? Haurdun geratzen garenetik, badakizute gumea jaio, prozesu guztia. Humore guztiten dugu honekin, ez? Ze gauza nola egin behar dian, eta gero nola den realitatea. Ez? Saltetxoangoa igual. Tartetxoak. Orduan, 15 urte hau pasata gero, elkartu iten gea berriro, ez? Eta erabakitzen dugu, gimnasioa jutia, ez? Biak elkarrekin zerbait eiteko, ez? Eta orduan, gimnasioan, ez, gimnasio egiten dugun bitartean, beste ikerketak egiten dugu, ez? Elikadura, estetika... Gai asko hortik. Gai asko jotzen ditugu. Baina diman ikusiko dituzue gaur zazpitan, eta kafetxo bat hartu behar duzue hurrengoan. Hori da, 3. kafe hartuko dugu Andruina zurutuzararekin, agur esan behar diogu gure entzulegoari. Mr. Bo ikuskizuna, saria eman digute ikuskizuna beneari, feria de Igualadan hori esan behar nun. Noski zorionak, talantalde osoari. Mr. Borekin egongo gerala, kainak behatzean andoainen. Basteron. Basteron. Eta gaur hori jo. Diman, zazpitan. Hori da. Eskerrik asko Andurina, esan bezala 3. kafe bat hartuko dugu. Eskerrik asko zuei entzulei, egunero bezala gurekin egoteagatik. Asteburuan guk deskantzatuko dugu, Inigo Asensio ez itzulia, emakumezkoen itzulia bai dago oraintxe bertan naiz irratian, beraz gu bagoaz eta astelehenan ikusiko dugu elkar. Agur! Keep calm and bigarren kafea.